Arrasti honen hori, Laurak eta minutu bat direnean apirilari dagokion osoko bilkurari aurre egingo diogu, eta lehenik eta behin beti egiten dudan bezala iragarki bat gurekin dauden osokientzako, está servicio y disposición de quien así lo quiera. Erabili nahi dutenek interpretazio zerbitzua daukate eskuragarri. Beraz, hemen dauden guztiek erabili dezakete aldi bereko interpretazio zerbitzua eta horretarako gailuak daude atera sartu eta eskumatara. Osoko bilkurarekin, 55. garren puntuarekin hain zuzen, Getxoko Udalbatzak 2018ko martxoaren 28an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez da iradoikosunik edo aldaketarik egiteko proposamenik jaso, beraz denok bat baldin daude, bat egin baldin badugu, honetxitzat eman dezakegu, akta eta horrengo puntura pasatzen gara, lehendakaritza eta gizarte zerbitzuaren esparruan, 56. garren puntuan udaltzaingoaren araudiaren aldaketa partzialaren hasierako honesteko proposamena. Denok dakigun moduan, guk Getxo udal talde politikoaren aldetik zuzenketa edo emendakina aurkeztua izan da, baina lehenik eta behin proposamena zein den azaldu egingo du Keltze Eigurenek. Eta gero, pasatzen gara zuzenketa. Bai, Keltze Eiguren. Gaur, arratsaldeon guztioi, lehenik eta behin, gaur, osoko bilkura honetara ekartzen dugu, honestua izan dadin, udaltzaingoaren erregelamendua aldatzeko proposamen bat. Hain zuzen ere, hori indarreko araudira egokitze aldera. Hain zuzen ere, proposatutako aldaketa horien arrazoia, egondako lege aldaketetan dauka oinarria, esan bezala. Horrela, funtsean, 58/2015 dekretua beteko da, eta horrek esartzen ditu udaltzaingoetan bete beharreko arau guztiak Euskadin. Zehazki, lehenengo xedapen iragankorrean ezarritakoa bete behar dute. Eta Euskadiko udaltzaingoen erreglamenduak arau horietara egokitu beharra dago. Proposatutako aldaketak zenbait artikuluetan dauka eragina, eta ez du funtsezko aldaketarik ekartzen artikulu horietan. Izan ere, egokitu bakarrik ez da egiten, besterik ez da egiten. Izan ere, badakigu etorkizunean gutxi barru, horren erreforma osoa egin beharko dugu, legearen 5. aldaketa dela eta. Izan ere, Euskadiko poliziaren arautegia eta legeria aldatuko da eta horretara egokitu beharko dugu. Era berean, arautegia aldatzen da. Aitorpenei eta distintzioei dagokienez. Eta bereziki berrikusten da urtarrilaren 26ko dekretuan ezarritakoa. Hain zuzen ere, distintzioei dagokienez. Edo indarreko araudira. Horrez gain, enblemei dagokiona ere aldatzen da, eta bateragarritasuna edo izaera bateratu horretara egokitu beharra dago. Azkenik, adierazi beharra dago aldaketa partzial hau honek ez daukala bestelako aldaketarik ekartzen lanpostuen zerrendan. Izan ere hori besterik egokitzen ez du, eta ez dauka ondorio ekonomikorik. Mila esker. Proposamena aurkeztu izan ondoren, nik guk etxori emango nioke hitza bere emendakina irakurtzeko eta saltzeko kasuan. Paula Mieba, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Procedo a leer nuestra... Orain gure emendakin proposamena irakurriko dut. Emendakinaren azalpena. Osoko bilkuraren proposamen honek, maiatzaren 5ko 58/2015 dekretua bete nahi du. Baina gure ustez ez du manera globalean egiten. Izan ere, ez da behar bezala betetzen dekretu horren 7. artikulua. Hain zuzen ere, ez direlako aginte postu horiek erreserbatzen. Eta horiek
19. artikuluaren aldaketan aurre ikusten dira ofizial eta subofizial kategorietan. Izan ere, kontuan hartu behar dugu, dekretu horren 7.1.b artikuluan esartzen dela ikuskapen eskalari dagozkiola erantzukizun eginkizunak eta horiek zerbitzuak planifikatu eta egikaritu behar dituztela. Beraz, ematen du ondorio argia dela lanpostu horiek hau da jefe de operaciones, jefe de sección, suboficial eta jefe de servicio postu horiek ikuskapen eskalan daudela eta ofizial kategorietan. Eta suboficial kategorietan daudela jefe de sección, suboficial, jefe de operaciones y jefe de servicio lanpostuak. Hortaz, eta erantzukizun eginkizunak dituzten lanpostuak behar bezala planifikatzeko eta egikaritzeko eta horiek dekretu horren artikuluen eta sarritakoa betetze aldera, uste dugu beharrezkoa dela 5. puntu bat gehitzea 19. artikuluaren aldaketan eta hori egin beharko dela ondorengo terminoetan. Proposamenaren aldaketa. Azaldutako gogoetetan oinarrituta horrela aldatu behar da proposamena. Hau esaten duenean, hau da 19. artikulua aldatzea, horrela geratuko da idatzita. Egitura, lehenengo puntua poliziaren egitura honakoa da eta eskala eta kategoria hauek ditu. Azpitalde batzuk daude eta horretan sartzeko titulazioaren arabera sailkatzen dira. Ikuskapen eskala daukagu batetik, oinarrizko eskala bestetik, eta bertan daude ofizial eta subofizial kategoriak eta lehenengo mailako agentea eta agentea. Beraz, aurreko atalean adierazitakoa gora behera, sartzeko oinarrizko ikastaroa gainditzen dutenak eta funtzionario hau da udaltzaingoko oinarrizko eskalako funtzionarioak izendatzen diren horiek ze bat azpitaldean sailkatuko dira. 2. Goi mailako kategoria bat ezartzeko eskala berean edo goi mailako beste eskala batean beharrezkoa da aurretik beste kategoria batzuk existitzea okitutako eskalan. 3. Antolakuntza egituran eta operazio egituran honako lanpostuak egongo dira. Jefea, ofiziala, operazioen burua, atal burua, subofiziala, zerbitzu burua, lehenengo mailako agentea eta trafikoko auxiliarrak edo laguntzaileak. Horren bestez, tokiko udaltzaingoaren organigrama hierarkikoa hauxe izango da. Guk proposatzen dugu gauza bera esan beharko duela eta 5. puntu bat gehituko genuke. Ikuskapen eskalaren barruan egongo dira atal burua, subofiziala, zerbitzu burua eta agente guztiak. Eta subofizial kategorian sartuko dira horiek guztiak. Hortaz, honako proposamena egiten dugu. Lehenengo puntuan hauxe esango da. Proposamena horrela geratuko da, baina gero 5. puntu hori gehituko dugu. Berriz ere irakurtzen ari da lehendik irakurritakoa. Y jefe de servicio quedan reservados a la escala de inspección y a la categoría de suboficial. No sé si me corresponde. Ez dakit niri dagokidan hitz egitea azaltzeko. Bai, esan dudan bezala, Euskadiko Poliziaren legeak ezartzen du, udaltzaingoen egituran hauek izango direla kategoriak. Eskala teknikoa, intendente eta subkomisario eta komisario kategoriarekin, ikuskapen eskala, ofizial eta subofizialekin, eta oinarrizko eskala. Lehen mailako agente eta agenteekin oroar. Hala eta guztiz ere, Euskadin, heterogeneotasun handia dago plantilletan, prestakuntzan eta baliabide teknikoetan. Baita horiek dituzten eginkizunetan ere. Hori guztia gertatzen da, arautegien ezelako jasotzen benetan dagoen errealitatea udalerrien arabera. Horien biztanleria kontuan hartuta eta udalerri bakoitzaren ezaugarria kontuan hartuta. Hortaz, Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuak dituen eskumenak erabiliz eta Euskadiko Segurtasun Publikoko sistema arautzeko daukan eskumenagatik aldaketa batzuk egin zituen. Eta horrela udaltzaingoen funtzionamendua arautu ahal izan zuen. Izan ere, dekretu horretatik zenbait artikulu aipa daitezke, 6. eta 7. zehazki. Guri dagokigunaren arabera, lehenengo atalean hauxe esaten du 6. artikuluak.
6. artikuluak adierazten ditu zeintzuk diren eskala bakoitzaren eginkizunak, eta horiek honela zehazten ditu. Bat, horiek esleituta dituzten ikuskapenak eta funtzioak gora behera, eskala bakoitzeko funtzionarioek oroar funtzio hauek izango dituzte. Eskala teknikoan, antolakuntza, zuzendaritza, orientazioa, koordinazioa eta berrikuspena, eta hala badagokio zerbitzuak egikaritza. B. Ikuskapen eskalan hauze dagokie. Berehalako erantzukizun egikizunak dituzte. Zerbitzuak egikaritzeko eta planifikatzeko. Eta C. Oinarrizko eskalan goi mailako buruek planifikatutako lanak edo eginkizunak bete beharko dituzte. Eginkizunak ezarri beharko dituzte, esan dudan bezala, eta horiek kategoria eta eskala desberdinak kontuan hartuta. Gauzak horrela, guretzat begibistakoa da, lanpostu batzuetan erantzukizuna berehalakoa bada eta zerbitzuak egikaritu eta planifikatu behar badituzte, ikuskapen eskalak eta ofizial eta subofizialek egin beharko dutela lan hori. Eta barne promozioko baliabideak albidetu beharko dira. Horrela, behar diren eginkizunak burutu ahal izateko. Horrela, orain arte gertatu den bezala, saihestuko dugu operazioko buru batek egin beharreko lana, oinarrizko eskalako langile batek egitea. Hau da, lehen mailako agente batek egitea lan hori beste pertsona bati dagokionean. Eta oinarrizko eskalako funtzionarioek, hau da, agenteek egitea horiei ez dagokien lana. Izan ere, horrek dana desnaturalizatzen du eta guretzat ez da bidezkoa eta barne promozioa ekiditen du. Hori guztia, tokiko udaltzaingoaren barruan. Horrez gain, poliziaren legearen xedapenak beteko ditugu. Hau da, ikuskapen eskalan sartuko dira subofizial eta ofizial guztiak. Eta horrela, sarbidea, merezimendu eta gaitasunaren printzipioaren arabera egingo da. Eta prestakuntza ikastaro bat egin beharko dute. Baita praktika batzuk ere. Izan ere, gaur egun dagoen bezala ez da hori betetzen, ez da bermatzen ere. Laburbilduz, ez dugu bakarrik barne promozioa sustatzen funtzionarioentzat, hau da getxoko tokiko udaltzaingoaren funtzionarioentzat, baizik eta horrez gain gaitasunik handiena duten pertsonei aukera ematen diegu euren merezimenduak erakutsi ahal izateko eta goi mailako eskala horietan sartu ahal izateko. Guk ez dugulako ulertzen zerbitzu buru batek, hau da organigraman dagoena eta goi mailako kategoria daukana, hierarkikoki gorago egotea. Izan ere, lehen mailako agenteak prestakuntza jasotzen du eta praktikak egiten ditu. Eta zerbitzu buruek ez dute hori egiten, ez dute prestakuntza hori jasotzen. Eskala edo kategoria promozionatu gabe. Eta operazio buruarekin gauza bera gertatuko litzateke. Izan ere, subofizialaren parekoa da, baina berak ez du prestakuntzarik jasotzen eta ez du praktikarik egiten aginte gaitasuna izateko. Horregatik guztiagatik uste dugu emendakina onartu behar dela. Izan ere, bakarrik horrela egokitu ahalko genuke hemengo, hau da, Getxoko tokiko udaltzaingoaren arautegia Euskadiko legera. Mila esker. Zuri, behin emendakina azaldua izan ondoren, eztabaidan sartuko ginateke, eta gero emendakina bera boskatua izango litzateke, beraz norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, hemendik zuzenketaren inguruan hitz egiteko. Geltzeguren. Arrastion berriro. Como he señalado anteriormente, hoy no planteamos más reforma del reglamento. Gaur, proposatzen duguna da 58/2015 dekretu horretara egokitzea Getxoko tokiko udaltzaingoaren arautegia. Izan ere, Euskadiko poliziaren legearen 5. aldaketara egokitu beharko dugu gero. Eta horrela, 7. artikulua beteko dugu. 7. artikuluak, 2. atalean irakurri egin den bezala, esaten du antolakuntza arautegiak, kategoria guztiak arautu behar dituela poliziaren barruan. Eta arautegiaren 25. artikuluan
hori jasotzen da agentearentzat, lehen mailako agentearentzat, subofizialarentzat eta ofizialarentzat. Horiek baitira gaur egun poliziaren egitura osatzen duten kategoriak eta horiek primeran egokitzen dira 6.2 artikulura. Izan ere, horrek besteak beste C paragrafoan esaten du ofizial kategoria egon beharko dela 15.000 biztanle baino gehiagoko udalerrietan. Eta plantillan 20 langile baino gehiago dauden udalerri horietan. Beraz, esan dezakegu dekretuak esaten duen hori betetzen dugula. Izan ere, kontuan hartu behar dugu dekretuan jasotzen den bezala, Getxoko udaltzaingoak ezin duela eskala teknikorik eduki. Era berean, eta bestetik, esan beharra dago, dekretuaren 7. artikuluak ez duela sedatzen lanpostu bakoitzaren kategoria. Izan ere, bakarrik aurre ikusten ditu zeintzuk dira eskala bakoitzari dagozkion eginkizunak. Eta nik uste dut, eta berriro errepikatzen dut, guk behar bezala betetzen dugula 7. artikulu hori, eta 25. artikulura egokitzen dugu. Era berean, 5. artikulu bat sartzeko proposatzen da. Eta, esan beharra dago, kasu horretan, ez dela 7. artikuluan eskatzen dena betetzen. Izan ere, asmoa desberdina da. Gehikuntza honekin daukazuen asmona da, beste polizia kategoria batzuk esleitzea beste lanpostu batzuei, eta lanpostu horiek existituko dira edo ez, baina hori ez da gure aldaketaren xedea. 19. artikuluak aurre ikusten duen bezala, esaten du existitu ahalko dela. Hortaz, proposatutako idazketa ez da zuzena. Nahazten direlako lanpostuak kategoriekin. Ofizial eta subofizial kategoriak dira. Eta beraz, horiek badaude erreserbatuta ikuskapen eskalan eta ofizial eta subofizial kategorietan. Eta ezin da bestela izan. Horregatik guztiagatik guk uste dugu proposatutako aldaketekin behar bezala betetzen dela dekretuaren 7. artikuluan aurre ikusitakoa eta zedatutakoa. Eta horregatik bozkatuko dugu emendakin horren aurka. Eskerrik asko, beste norbaitek, Ibon Rodríguez, zure da hitza. Barratzalon, denaren, okerraz banago, ointxari gara, emendakinaren inguruan. Vale, guke, labur esateko, gu printzipioz astenitu ingo gara, gure ustez, emendakina, ez da txarto, baina emendakinak ez dio erantzuna ematen guke udaltzengoari eskatuko genioken prozesuari. Eta astenituko gara emendakinan, ondoren astenituko garen bezalase, azken finean, faltan botatzen dugulako benetako hausnarketa prozesua, eta hausnarketa prozesu horren emaitzak eman beharko liguke zen izango litzateken organigrama, eta zentzu horretan emendakinak ez du arazoa konpontzen, baizik eta partxe bat besterik ez dugu ikusten. Horregatik astenituko gara, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, emendakinaren inguruan, Paula Mieba. Bueno, por contestar... EH Bilduri erantzutearren, esan nahiko nuke gauza bat dela egitura arazo hori ez konpontzea, eta beste gauza bat dela jarraitzea organigrama honekin. Izan ere, organigramak eta arautegiak ez du Euskal Autonomia Erkidegoko dekretu hori betetzen. Guk uste dugu egitura hobetu behar dela, hain zuzen ere, eginkizunak, bai, zedatuta dauden arren, ez dira kategoriak eta eskalak zehazten. Beraz, totum revolutum bat daukagu, ez dugu hori ulertzen, eta ezin dira C bat bezala sailkatu guztiak. Hau da, agente bat ezin da gorago egon, bere buruaren gandik gorago egon. Buruaren eginkizunak hauek dira, bale, ados, baina ez da arautegian islatzen. Gero, lanpostuen zerrendan ez dugulako oinarritzat hartzen hori, hain zuzen ere, gaur aipatzen ari den dekretu hori. Horrez gain, esan dugu adibidez. Arautegira jotzen badugu, 25. artikuluan, atal ofizialean keltzek esan duen bezala, bai, esartzen da lanpostua eta plaza. Hau da, plazak eta lanpostua daukana, hau da, subofiziala den pertsonak eginkizun hauek izango ditu, baina gero bakarrik ikusiko dugu zeintzuk diren bere atasa, bere eginkizunak. Ez dugu ikusiko zein den bere plaza, bere lanpostua. Beraz, erren dago hori, ez dago ondo zehaztuta. Beraz, ez dakigu zer behar duen bakoitzak horra altzeko. Eta gure galdera oso argia da.
ez dago deskribatuta esan bezala, ez dakigu zein da eduki behar duten plaza edo lanpostua hori lortzeko, eta guk uste dugu arautegiak hori islatu behar duela eta dekretuak hori eskatzen duela. Horregatik, dena azaldutako guztiagatik eta gauzak ondo egiten ez direlako eta horrela arautegiak ez duelako behar bezala betetzen dekretu hori, gure emendakina proposatzen ez bada barkatu, onartzen ez bada, arautegi horren aurka bozkatuko dugu. Eta guk uste dugu oso beharrezkoa dela eskalei buruz hitz egitea, kategoriei buruz hitz egitea, eta argi geratzea zeintzuk diren barruan geratuko diren kategoriak eta plazak, eta nola heltzen da plaza edo lanpostu bakoitzera. Gainera, txosten guztietan, hau da poliziaren tagak egindakoak, ez da esaten gure proposamena ilegala denik, edo zuzenbidearen aurkakoa denik, ez dugu ezer urratzen, izan ere, dekretura jo dugu, eta dekretu hori hartu da kontuan gaur aurkezten den aldaketa partzial hori egiteko. Beraz, hau da gure proposamena, eta benetan tamalgarria da EH Bilduk abstentzioa bozkatzea, pentsatzen genuelako EH Bilduk alde bozkatuko zuela. Hau da, hausnarketaren alde egingo zuela, beti gaudelako aldaketen zain. Esker, Ibon Rodríguez. A ver, Paula, ederki ondo, kontrako eruditu harren, ederki ondo ulertu dugu zuen helmendakina, ederki ondo ulertu dugu erreglamentua, legea eta proposatzen den aldaketa. Baina proposatzen den aldaketan, zuen helmendakinean adibidez ontzat ematen da hor ematen den organigrama. Egiten duzuen da parrafotxo bat gehitu. Eta hor ematen den organigrama ontzat ematen duzue, zuen helmendakinean bertan agertzen organigrama horrek adibidez, ez dio erantzuten erreglamenduan agertzen diren bete beharrei. Esate baterako. Orduan, zeuek esaten duzuena, ontzat ematen duzuela, zeuek interesatzen zaizue, oso ondo, guretzako hau ez doa inora. Hau ez doa inora. Hau da, egiten den konponketa bat, legala izan daitekena edo, baina ez dio erantzuten benetako arazoari. Eta ez gara sartuko olako konponketetan. Zeuek interesatzen zaizue, oso ondo. Gu nahi duguna da, benetako hausnarketa bat. Dena den, gogoratuko dizut, guk ez dugu erreglamendua aldatzeko proposamena egin. Erreglamendua aldatzeko proposamena han mailan egin dute, baina negozu segitzen dugu honen inguruan eztabaidatzen aber zein dan bakoitzadakan jarrera udaltzaingoaren inguruan, baina ulertu dugu zeuen proposamena eta ez gara sartuko bide horretatik, eta aztenituko gara ondorengo proposamenen aztenituko garen arrazoi berdinengatik. Beharrezko hausnarketa behar dalako, eta zeuek proposatutako parrafori gehitzeko ez dio horri erantzuten. Oso garbi dago. Eskerrik asko. Keltxe Iguren. Besterik gabe gustatuko litzaidake lehen esandakoa errepikatzea. Gaur osoko bilkuran aurkezten dugun proposamena da dekretu horretara egokitzea. Beraz, espedientean bertan agertzen den bezala, esartzen dena da egiten den aldaketa horrekin betetzen dugula dekretua. Agian gukentzat ez da nahikoa, baina guk uste dugu ez dela horrela, errespetatzen dugu. Baina guretzat ez da horrela, esan bezala, 6. eta 7. artikuluek esartzen dutenaren arabera, hau da, egitura izaera handiena duten artikulu horiek esartzen dutenaren arabera, guk hori betetzen dugu. Eta 7. artikuluak 2. atalean hauze esatzen du. Esleituta dauden guztiak gora behera, eta polizia taldeen, polizia kidegoen egitura gora behera, hauek izango dira kategoria eta eskala horien eginkizunak A, B eta C, eta 2. paragrafoan esaten du honakoa. Udalerri edo udal bakoitzari dagokio aldaketa horiek egitea eta eginkizunak ezartzea. Hau da, kategoria bakoitzari dagozkion eginkizunak ezartzea. Eta guk 25. atalean artikuluan ezarrita ditugu eginkizun guztiak. Agian ez gaudea ados, baina hori beste kontu bat da. Eta horren inguruko beste hausnarketa bat egin beharko litzateke, baina hori ez da gaurko kontua, ez da gaur egin beharreko hausnarketa. Esan bezala, geroago egin beharko dugu hausnarketa hori. Badakigulako, eta bitan esan dut jadanik, baiet, arautegian aldaketak egin behar dira, badakigu, eta aldaketa zehatzak egin behar dira horretan, eta organigrama aldatu beharko da, etorkizunean hain zuzen ere dagozkigun aldaketak eta doikuntzak egiteko, eta egingo den aldaketa hori, hau da, legean egingo den aldaketa horretara egokitzeko.
Izan ere, aldaketa horren ondorioz berrikuspen bat egin beharko da, eta arautegia berrikusi, aldatu eta moldatu beharko da. Beraz, ordurako utziko dugu. Edo bestela esan da, gaurkoa ez da hori. Gaur nahi duguna da arautegia egokitzea. Hain zuzen ere, lehen aipatu dugun dekretu horretara egokitzea. Beraz, uste dugu emendakinak ez duela ezer berririk ekartzen aldaketa horretan eta horregatik egingo dugu aurka. Mila esker. Bai, esken egotzen da, beko sokera. Bai, eskerrik asko. Keltze, yo creo que... Keltze, nik uste dut, gobernu talde bezala, ez dakitea jota bezala, baina zuek erabaki duzue ez dela momentua. Baina nik uste dut hori tokatzen zaigula orain, hausnartu behar dugu horren inguruan. Orain dela nahikotxo beharrezkoa da horren inguruan hausnartzea. Ez da guken kontua, baina sindikatuekin ere hitz egin dugu horren inguruan. Jakine genuen zer uste zuten langileek. Ez genuen alderdi politiko bezala egin, soilik euren iritzia ezagutu nahi genuen udaltzaingoaren barruan, eta horregatik hitz egin dugu haiekin. Eta, hain zuzen ere, horregatik, gehienek ulertu dute eta babestu dute gaur aldaketa hau proposatzea. Haiek hori eskatzen duterako, hausnartzeko eskatzen digute, eta ezin gara betiko zain egon, beti egiten ditugu aldaketak poliziaren legean, baina ezin gara aldaketa horien zain egon betirako. Urtero gertatzen da gauza bera, urtero gaude zain, hau da, lanpostuen zerrendaren aldaketaren zain eta arautegia ahastearen zain. Izan ere, arautegia ez da derrigorrezkoa udalean arautegia edukitzea, baina badaukagu, arautegi hori badago, nik uste dut, bete beharko lukeela legeak ezarritakoa kategoriei, eskalei dagokienez eta lanpostuei dagokienez. Adibidez, Bilbon lanpostuen zerrendan oso argi adierazten da nola daiteken edo eskura daiteken lanpostu bakarra, eta hori zen lehen aipatzen nuena. Zein da eduki behar duzun plaza lanpostu horretara heltzeko, eta berriz ere esaten dut, Bilboko lanpostuen zerrendan tokiko udaltzaingoaren arautegian oso argi islatzen da, eta getxon ez daukagu hori, lanpostuen zerrendan ez da zehazten hori, arautegia ez da argia, eta gure ustez ez du betetzen legeak ezarritakoa. Mila esker. Emendakinaren inguruan bosketara pasatuko ginateke. Emendakinaren alde, guk getxo abstentzioak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, emendakinaren aurka, jeltzaleak eta sozialistak beraz bertan behera geratzen da emendakina, eta hasieratik aurkeztutako proposamenaren inguruan nahi baldin baduzu eztabaidatzea hauxe da momentua, norbaitek nahi baldin badu hitzartu, bai, Ibon Rodríguez. Bai, labur, gehiena lehen esan dudalako, baina kontua da, egokitzapen formal bat izateko nahiko berandutzu ibiltzen dela gobernu taldea iruditzen zaigula. Hau da, 3 urte egon dira egokitzapen hau egiteko, legez hola araututa dagoelako, eta hau da, egokitzapena egin ziteken azken plenoa. Horrengo plenoa, maiatzeko plenoan ja, berandu ibiliko ginateke. Beraz, berandutzu, eta lehen ezan bezala aukera galdua. Aukera galdua, gure ustez, Getxoko udaltzaingoa behar duelako hausnarketa bat, benetan aztertzeko Getxoko herritarrak zenolako udaltzain eredua behar duten, eredu horren arabera antolatuko genuke, geure ustez, organigrama eta funtzioak, eta eredu horren arabera ikusiko genuke ondoren nola arautu erreglamendura. Eta lehen ez dizut erantzun ez duelako merezi, ja, bete bueltak eman bata bestean atzetik, baina esan dugun bezala, osea, hausnarketa nahi dugu. Eta hausnarketa ematen ez den bitartean, olako egokitzapenak edo olako emendakin nola itzateko ezer gutxi egin dezakete benetako eredu baten hausnarketaren alde. Eta hori da eskatzen duguna. Getxostarrek behar dugu, nahi dugun udaltzaingoaren inguruko hausnarketa bat. Askotan entzun izan diogu gobernu taldeko kide batzuei aratzotzo batzu dauzela edo udaltzainek ez dutela hau edo beste egin nahi. Gauza guzti horiek argitu inbarko lirateke, eta horren arabera antolatuko genuke udaltzaina. Baina eske gainera, esan bezala, zuen erreglamenduan bertan agertzen dira 4 atal buru, edo 4 atalak, 4 sekzio dauzela Getxoko udaltzainean. Organigraman bakarrik agertzen da sekzio buru bat. Ez dakigu sekzio buruan horren gainean dagoen eta noren atzean dago. Eta guzti hori, zeuen emendakinaren ez duzue konpondu, eta ez da konpontzen ez dare udalak eman duen proposamenarekin. Beraz, hausnarketa ematen danean, hausnarketa horretarako preste hongo gara, edozein momentuan,
eta hausnarketa sakon bat emateko, eta horretan laguntza guztia eskainiko diogu, bai guk taldeari, bai gobernu taldeari, bai denari. Baina bitartean partzea jartzeko eta ezer ez lortzeko, ez gara bidean topatuko eta bakoitzak egin dezala bere ustean nahi duena. Zeuek sindikatuekin hitz egin duzuen bezalaze, guk ere sindikatuekin hitz egin dugu eta sindikatuekin hitz egin arren eta arraroa iruditzen bazaizu ere guk gure jarrera dauzkagu eredu polizialaren inguruan eta hori da mantentzen duguna. Sindikatuak lagungarriak izan daitezke, baina gure jarrera dira. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Bozketara pasatzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos eta aurka, guk getxo beraz onetzita geratzen da proposamena, eta urrengo puntura pasatzen gara, ogasuna kontuak ekonomia sustapena, giza baliabak hezkuntza gazteria eta Euskararen esparruan, 57. puntuan hain zuzen, 2025/2018 zenbakidun dekretuaren berri ematea aurrekontuak igerrizko kredituz baliatuta aldarazi idazkari jauna. Batzordearen proposamena da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontuen aldaketaren dekretu hori jakintzat ematea. 2025-2018 zenbakidun dekretua 6.671,05 euroko zenbatekoarekin, kreditu gehigarria 2018 bat, hardware bat kulturetxeko ordutegia kontrolatzeko erabiltzen den fitxatzeko erlojurako. Urrengo puntura pasatzen gara, 58. puntura, KE/2018/06 kreditua erantzi arazteko dekretuaren kontu ematea. Ezkeri jauna. Batzordearen proposamena, hau da, eransketaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu hau jakintzat ematea. 2018 zenbakidun dekretua, 58.789,89 euroko zenbatekoarekin. Inork ez baldin badu itxaskatzen, urrengo puntura pasatuko gineteke, 59. puntuan aurrekontuaren idaketak finantzatzeko asmoz, 2017ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2018ko denboraldian, gastu orokorretarako erabiltzea dela eta finantzia iraunkortasunaren txostena. Ezker jauna. Batzordearen proposamen hau da, bat udaleko kontroltzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako apirilaren 10ko 6.2018 txostenaren edukiaren jakitun geratzea, diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2018an lehenengo hiruhilekoan aurrekontuko aldaketa finantzatzeko. 6.2018 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea, osoko bilkuraren akta eta euskal izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Honen berri ematen dugu bakarrik, ez da, Ezker jauna? Bai. Urrengo puntura partzen gara beraz, hirugarren barkatu? Bai, hartzazu. Santiago Zain. Bai, eskerrik asko alkateena, arrastion da noi. Bueno, según el informe de Internet. En este periodo se han, aldi honetan, 6 tarte onartu dira. Guztira, 35.000 milioi euro zeduen horregatik, eskatzen dizut ogasuneko zinegotzia horreko plenoan esan dizuen bezala, mesedez, jeitsi herritar guztien presio fiskala gogoratu eteetaz, autonomoetaz, eta ez ahaztu berriz ere, 35.000 euro soberakin ditugu, badago tartea, ogasuneko zinegotzia gogoratu, mesedez, enpresa txikiak, ertainak, autonomoak, mesedez ez ahaztu horiek guztiak. Ignacio Uriarte. Bueno, arratzalde guztiak. Bueno, brevemente porque... Labur esango dut, ez daukalako mami gehiago. Egia esan soberakina handiagoa da. Ahaztu egin zaizu esatea zein den, ez. Zuek orokorra aipatu duzu, baina 8 milioi gehiago geratzen dira hor. Guztira 53 milioi euro. Baina tratatutako kredituak inkorporatzen badituzu, oraindik handiagoa da.
eta ia 30 iristen gara, beraz, soberakin askea ez dira 43 baizik eta 11 inguru, gutxi gora bera ari naiz kontu ateratzen, mesedez zure txandan hitz egingo duzu. 11 milioi horietatik, aurre proiektuan, esaten da, ze inbertsiotara bideratuko diren, ez da? Baina, ia erabat bideratu dira, ia ezenbateko osoa, eta ez, presio fiskala ez da areagotu, ez da tasarik, ez da zergarik areagotu. Eta ez da, hemen horrelakorik erabaki, ez daukat beste gauza hondirik esateko horretaz gain, mila esker. Santiago Sainz? Ignacio, tenemos un gran... Urtero Ignacio, badugu soberakin handi bat, eta urtero gauza bera eztabaidatzen dugu aurrekontuaren inguruan, ez? Beti esaten dizut zerga presioa jaisteko etengabe esaten dizut, ibiarena ere horri esaten dugu, gure proposamena askoz ere progresiboagoa zen, eta zuk ez zenuen nahi izan presio hori jetxi. 35 milioi inguru ditugu eskuragarri. Nik uste dut ondo azaldu dudala, 43 milioi ditut, ez dakit papera galdu dituzu, baina ondo behiratu, besterik ez nuen esan nahi, eskerrik asko. Ignacio... Andrés. Buenas tardes, otra vez. Iruditzen zait ez dela lekua, ez dela uneak elkarrizketa bizateko baina tira. Paperek oso ondo diote dena, ez gara galdu, 23 milioi 940.000 euro ditugu, hori da soberakin orokorra, baina eraginpekoak ez dago erabat bideratuta, ez dago konkretuki, esan da, afektado hitza erabiltzen da, baina inbertsioetan ondo izan behar dugu buruan hori zer da. Ia 30 milioi euro horiek inbertsioetara bideratu dira, zati txiki bat erabiltzen da aurrekontuetako proiekturen bat bukatzeko, baina afektado horretan ez daukana xede konkretu bat, bilatzen zaio. Nik nahi nuen argitu zertzen soberakina hau, baina nahi baduzue berriz azalduko dut. Proposamenak hor daude, inbertsioetara bideratuko da, eta proposamen gehienak pleno honetan, udaletza honetan erabaki ditugu. Eta ezin dugu gauza bera, diru bera, bi gauzetara bideratu. Hori dana hemen eztabaidatu dugu, hemen erabaki dugu zertan inbertituko dugun dirua. Orduan, kredito txertaketa horiek hitz egiten dira, ez da, plenoetan. Eta ez zelorri batean jartzen dugu jasota xeeki zertan erabili diren. Eta ia erabat, inbertsioetara bidiratu da eta konprometituta dago. Eta konprometituta ez zegoena urte honetan zehar. Erabakiko da. Eta aurre ikusita dago baita ere, soberakin txiki hori geratzen dena, zertan erabiliko den. Ez daki zergatik aipatzen duzun behin eta berriro presio fiskala, zerga presioa, baina aurten ez da aldatu, ez da ezer igo, zerga bat bera ere ez da igo. Orduan ez daki zergatikan ekiten duzun, horremezte zergatikan errepikatzen duzun. Gertatu da, gertatu dena, hau da, izostea, zergak izostuta geratu dira, udal zergak. Eta hori izan da gertatu dena, nik uste dut argi dagoela, badakitzuk zure interbentzioan beste zerbait esan nahi duzula, baina ez da horrela, nik ez dut berriz hitz egingo horretaz. Mila esker. Zuri. Urrengo puntura bastan gara beraz. Garren puntura, inzuzen, gehigarrizko kreditu ematea honesteko proposamena Getxoko udalaren diru laguntza izenduna Asociación Getxo Empresarial y Comercial, Getxo Enpresa eta Merkataritza elkartearentzat, Getxo Moda 2018 deritzan ekitaldia burutu ahal dezan. Ignacio Uriarte, zuria da hitza. Bai, arratsaldeon, labur, honak hartzen dugun puntuaren... Itxoin pixkat, idazkari jauna, igual lehenengo irakurri beharko zenuke zu proposamen, ez da? Bueno, proposamen hau dino. Honestea gehiagrizko kreditua emateko espedientea, zenbakia da 2018ko bigarrena, eta zenbatekoa dira 15.000 euro. Eta horrek jartzen da nora dago zuzenduta. Oain bai, Ignacio Uriarte zurea da hitza. Bai, alkate hona, eskerrik asko. Bueno, beren esan duan moduan, apirilaren
maiatzaren 4, hau da, datorren astean, bitarteko astean, Getxoko modaren eta estilismoaren astearen 33. edizioa ospatuko da. Helburu nagusiak, gure udalerria modako referente bihurtzea, eta Getxoko modaren eta osagarrien sektoretako komertzioak, naiz estilismoko enpresak sustatzea dira. Aipatutako helburu hauekin, hona ekartzen dugun proposamen hau, hona ekartzen dugun proposamena 15.000 euro gehiagorekin indartzea da, gogoratu, urtarrian 50.000 onartu egin genituen, guztira 65.000 euro izango lirateke aurten ospatzen den Getxo modorako. Hori da gure proposamena. Eduardo Andrade, zure da hitza. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Eskerrik asko alkate jauna. Guk esan genuen urtearen hasieran 2018rako nahi genuen izatea Getxoko merkataritzaren urtea, ez? Eta hildo horretatik saiatu gara dugun guztia egiten, laguntza emateko, ez da? Denda txikiei, dendei, eta zergatxo batzuk ere jeistea lortu dugu, zaborrak eta alkantarillak pizgarri izateko, ez? Merkataritzarentzat. Baita ere proposatu dugu laguntza bat ematea inbertsioarentzat, alokairuentzat, jendea gure udalerrira etorri dadin inbertitzera, hori airean dugu, baina gu saiatuko gara hori hemen ezartzen gura udalerrean, eta ondo funtzionatzen ari ziren dendei laguntzak eman dizkiegu izan dugun laguntza guztiak. Algortako denda, Getxo enpresas, laguntza handiak eman dizkiegu, eta orain, Getxo moda datorrez, gure eskakizuna izan da, orain dela urte asko 2 egun ziren moda desfilea, gero krisiarekin egun bakarrean utzi da, eta gure ustez berriz ere tradizio horri heldu behar diogu, eta moda ekitaldi, hau hain garrantzitsua den ekitaldi honi, berriz indartu behar du, ez? Getxotaz hitz egiten da leku guztietan, eta hori garrantzitsua da. Eta Getxoko moda, Getxoko ostalaritzak, hori danak ere onurak izango ditu proposamena oso bikaina da guretzat. Gustatzen zaigu bigarren moda egun horren ikuspegia ere partekatzea, eta guk alde egingo dugu noski. Ibon Rodríguez. Ez dakigu zergaitik bapatean Getxo modan igotzen den diru laguntza. Jarrera hori leku guztietan ikusiko bagenu, herriarentzat garrantzitsuak izan diren ekitaldietan, uler genezake. Eta honekin ez dugu esaten Getxo modak egiten duena txarto dagoenik. Getxo modak egiten duena ondo dago, eta ziur asko Getxo modak beharko du hau, eta ziur asko gehiago beharko du. Klaro, galdera zein da gobernu taldearen irizpideak? Egoko zaio diru laguntza 27,5 batean baita ere Getxo fotori? Igoko zaio Zerifalarizi? Zerifalarizek ere, eta Zerifalariz epatzen dut, iaz Zerifalariz eta Getxo modaren diru laguntza izendunak une berean aprobatu genituelako. Eta jakin badakigulako ere, Zerifalarizek esaten duela gauza txukun itxeko askoz be diru gehiago beharko lukela. Eta ez da herritik joan, beste herri batzuetara eskaintzak izan dituen arren, adibidez, oso getxostarra dalako antolatzailea. Baina kontua da, zein da udal gobernu taldearen irizpideak batzuei diru laguntzak igotzeko eta beste batzuei diru laguntzak ez igotzeko. Hori da galdera. Eta gero, zein ereduari erantzuten dion hau. Oso garrantzitsua zen gure ikuspegitik ere, Getxoko ekonomiarentzat egiten zen artizautza azoka. Baina hori desagertu izan. Dirurik etzeolako, edo dirura egon arren artizautza azoka ez zalako sartzen gobernu taldearen lehentasunen artean. Aldiz, gobernu taldearen lehentasunen artean bai sartu egiten dela, era pribatuan bai enpresak edo bai herriko taldeak kasu honetan bezala antolatzen dituzten ekitaldiak diru laguntza ematea, eta horrela era pribatuan antolatzen diren horretan, eta hor bizitzen diren askotan estutasunak, ez dira izango udal gobernu taldearen ardura, baina udal gobernu taldearen ardura da eredua. Orduan, zergaitik goera hau? Zergaitik hauei bai, ontzat ematen dugula,
eta beste batzuei ez. Zein da irizpidea, hemen, gorantza egiteko eta beste batzuetan ez. Horregatik, printzipioz, aztenituko gara, getxo modak behar duelako, bai ezke beste batzuek ere behar dutelako. Orduan, irizpide koherente bat nahiko genuke. Ignacio Uriarte. Arratsaldeon berriz. Bueno, lo cierto es que Getxo Moda está... Gauza da, Getxo Modaren 33. edizioa izango dela. Ez da, ekimen asko zifra horretara iristen, ondo finkatutako ekitaldia da, gainera lan egiten ari gara zabaldu dadin jarduera, edizio honetan gertatu den bezala, bermatzeko jardueren zabalpen horrek jarraituko duela gure xedearen hildoa, ez da, azkenean sustatzea, ekonomia sustatzea, eta horregatik jo dugu egokitza, puntualki bestea, diru gehiagorekin aurten, astebete irauten duen ekitaldi hau izan da arrazoietako bat, pasarela bai 2 egunetara zabaldu da, baina azkenean beste jarduera batzuk ere badaude, beste hildoak, Getxo Moda eta Serifalariz, Bilduko bozeramaileak esan duen bezala diru laguntza nominatiboetara ateratzea erabaki zen, ondo zuzkituta dago, diru ondo horrentuta dago, eta orain ez dut alkatuko, beste pleno batzuetan egin dut, uste dut gutxienez behin edo bitan egin dudala aurten, ez dago azalpen sakonagorik. Bai, nahi dugu apustu sendoagoa egin Getxo Modaren alde, eta Getxo enpresa ere badelako gure udalerriak duen elkarte zaharrenetako bat, eta horregatik pensatu nahi izan dugu konfiantza handiagoa eman, eta ikusia funtzionatzen duten jarduera horiek, eta ondo funtzionatzen badute, agian antzeko diru laguntza bat emango genioke aurrerago, eta ez badute ondo funtzionatzen, ez genieke berrituko, igoera hori. Susan Andreio, mesedez? Arratsaldeon guztioi. Gure taldea Ibonek esandakoarekin erabat ados dago. Azken finean, inork. Eta bideo batez eskerrak eman aizkiot, Andre jaunari, ez digute eman informazio guztia, ez da ere zenbat egunera luzatu den, ez digute eman, ez da ere prentsan atera dena, pintxon ibilbidea, eta erakusleioen ibilbidea, eta hori dena guk ez genekien, ez dakit benetan behar dugun erakustea hori, baina guk ez dugu ikusten informazio honekin, emandako informazio honekin, ez dugu ikusten, presaskoa denik, ez igoera hori guri gehiagizko iruditzen zaigu. 37,5 da, Ibonek esan dugun bezala, gehiagizko iruditzen zaigu eta gu ere abstenitu egingo gara. Eduardo Andrade. Ni kontra egingo dut pixka bat, guk bai pensatzen dugu premiazkoa dela Getxoko dendak babestea, ez da, ez? Ze ikusten dugu algotatik denda asko ari direla isten, ez? Asko itxi dute, tamalgarria da pena ematen du. Eta Getxo Moda ez da bakarrik moda desfile bat, askoz ez gehiago da, pintxo eta erakusleio ibilbide horrek jendeari erakusten dio gure udalerria, ez? Berapen fiskalaz hitz egin dugunean ere, ez? Eta zerga jaistea, saiatzeko dendak irekitzea hemen, ez? Guk egin ditugu proposamen asko hildo horregatik, baita ere dendak jartzeko laguntzak emateko. Zuek esaten zenuten, hori da bakarrikan jendea erakartzeko, ez? Getxo Moda da, hain zuzen hemen daudenak sendotzeko, ez? Saiatzeko modaren aitzakiarekin jendea ekartzea Getxora, konsumitu dezatela gure dendetan, egon daitzezela gure udalerrian eta dirua hemen gastatu dezatela. Diru hau ez da horren beste, 15.000 euro dira, eta iruditzen zait, tradizioz 2 egun zirela Getxoko modan, erreferente da Euskal Herrian, hemengo moda, eta oso garrantzitsua da. Jarri Getxoa aste honetan mapan, eta oso garrantzitsua da.
gure udalerriko denden egoera kaotikoa da. Guretzat merkataritzaren urtea da, idea gehiago ekarri behar ditugu eta ekarriko ditugu, eta dendei ematen zaien guztia ondo emandakoa da, ezta? Eta guk babestuko dugu. Eta guk proposatzen dugun guztiak ere nahiko dugu gobernu taldeak babestea. Eskerrik asko. Andoio? Bueno, nosotros tampoco... Ez egia esan enauzu konbentzitzen zure azalpenarekin, ze pasarela, getxoko pasarela etzaigu iruditzen irtenbide ideala, ez? Denda hoientzat. Eta gainera ez digute esan zenbat denda ariran parte hartzen, ez? Getxo modan, ez dakigu, zehazki zenbat, ze impacto duen, ez? Dendetan, bai, badakigu, ze impacto duen, ze eragin duen alokairu presioetan, ez da? Iruditzen zaigu hori askoz ere, impacto handiagoa duela, denden bizi daupen horretan, ez da? Dendek aurrera ez egiteko. Zuk esan bezala, Eduardo, gero eta denda gehiago ari dira izten hemen. Guk ere nahi ditugu dendak babestu, baina ez zaigu iruditzen ekimen honi 37,5 igoera emanda bere aurrekontuetan, hau denik konponbidea ez zaigu iruditzen. Beraz, gure abstentzioari helduko diogu. Ignacio Uriarte. sobre 50. 15.000 erekiko niri beste zifra bat ematen dite, baina hala ere. Ez dauka garrantzi gehiegirik. 2 minutu besterik ez ditut, eta gainera, iruditzen zait, hemen nahi genuela babes osagarri bat ematea getxo moda ekitaldiari, baina berriz ere dendei buruzari gara hitz egiten eta zenbat udaltalde zalantzatan ari dira, ez? Beste batzuk, zorionez, argi dugu hemengo dendak babestu behar ditugula. Hemen getxoko dendak, ez nago Alderdi Popularreko bosera mailak esan duenarekin ados, hemengo gure dendak sendoa dira, garrantzitsua dira, konfiantza eman behar diegu, ez dut uste pleno honetako inork hori zalantzan jarri behar duenik indarra dauka gure merkataritza sektoreak, familiarra da, feminizatua dago, kasu askotan pertsona bati edo biri ematen die lana, eta sakrifizio izugarri eskatzen du, ze pertsona batek edo bik ateratzen dute negozioa aurrera. Horregatik nik eskatzen dut mesedez, hemen gauden 25 pertsonek beti babestea dendak, hemengo dendak, ze guk beti egin dugu familia denden aldeko apustua eta hori mantentzegu. Beste herri batzuetan marka hundien penetrazioa asko ere handiagoa da, gurean ez. Auzoko dendak dira, familia dendak, kalitate handikoak, funtzio oso garrantzitsua betetzen duenak, eta getxo enpresa oso zaharra da, 100 kide inguru, 100 kide luze, dendak dira, kalitate handiko dendak, eta udal honek erabat babesten du beti. Neurri fiskalekin, diru laguntzekin, prestakuntzarekin, eraginkortasuna hobetuta, eta neurri gehiago ekarriko ditugu hildo horretatik. Eta espero dut taldeek, horrela epel geratzen direnak, dendei babesteko unean, baitzez asko esaten dute, baina gero edo abstenitu egiten dira, edo kontran bozkatzen dute, ez dakit, hitza egin asko, baina gero babestu hemen erabaki behar dira gauzak, hemen erabakitzen da zer egin, ez da hitz egitea gauza bakarra, bozkatu egin behar da ere. Ibon Rodríguez. Iba a estar callado, pero es que no me dejas. Isilik egiteko asma nuen, baina ez diazu usten. Esaldi batean, esan duzu bai, getxoko dendakona dira, baina aztu zaizu esatea getxon geratzen direnak. Ze nik uste dut ez dela, babes politikak ez direla ona gobernutik, gero eta lonja gehiago daude utxik, eta zu algortan bizizea, aretatik joan zaitezke, baina horrela,
esango zeniake ze lonja dituzun zure inguruan, ez? Erdialdean. Hemen dendak babestea ez da PNV-tik edo PP-tik egiten diren politikak babestea. Ze merkataritza politika horiek ez dira zoragarriak. Esaten duzue agoa beteta ez, hemen ez da egoela merkataritza algunea hundirik. Baina hemen inguruan badaude. Eta ez duzute, ahal izan duzuenean, boskatu ediz berangokoan ez duzute kontra egin. Orduan ez hain alako arropuzkeriarekin jokatu. Beti ari zarete esaten zenbat egiten duzuen den alde. Baina 2016an egin genuen errolda bat, lonja utxei buruz, esan genuen egingo zela, nun dago errolda hori? Digitalizazioaren proiektua babestu duzue, datuak emango zen izkigutela esan duzue, eta nun, zenbat den da, nun daude datu guzti horiek, nun dago egiten duzuena, orduan, esaten duzuenean ze ona den dendak babestea, esan egia. Ez, esaten duzue izioa ikutu duzuela, eta ez. Ari zarete gezurretan. Izoztu duzun gauza bakarra izan da, izio eskatzeagatiko tasa, eta ez izioa bera. Orduan, mesedez ez eman leziorik hemen, eta bakoitzak eman dezala hemen proposamena. Ez? Eta nahikoa da ez esan, zuen, dendak babesteko zuen modua dela, modu bakarra ze badaude. Guk erabaki genuen mahai bat osatu behartzela, merkataritzaren inguruan zerrekin erabakitzeko. Baina, uste dut gaizki interpretatu zenuetela. Nik uste dut errespetuagatik bakarrik bete beharko zenituzkela udalbatza honetako erabakiak. Eta orduan mesedez ez etorri guri lezioekin. Bosketara pasatzen gara, beraz. Pasamos a votación. Proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak. Guk Getxo eta EH Bildu, beraz, honetzita geratzen da proposamena eta urrengora pasatzen gara. Hirigintza obrak eta zerbitzuak eta ingurumenaren esparruan 71. puntua, hain zuzen Getxoko hiri antolamentuko plan orokorraren 7.1.13 artikuluaren aldarazpen zehatza hasiera batean oresteko proposamena, zabaiaren koefizientea zenbatzeko moduari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, hasiera batean honetziko da Getxoko hiri antolaketako plan orokorraren hirigintza arauen 7.13 artikulua, udal zerbitzu teknikoaren idazkuntzaren arabera. Espedientean ingurumen ebaluazio estrategiko inpletuko prozeduari hasiera eman dion, ingurumen ebaluazio estrategikoaren azterlan egokia ageri da. Aldaketak artikuluaren 3. paragrafoan du eragina. Lerro hau erantzen zaio. Eskoletako patio estalien azalerak ere ez dira kontuan izango. Jaraieran agertzen da nola geratuko litzateke artikulu hau aldaketa ostean. Bigarrena, erabaki hau eta bere jatorrizko espedientea jende horren erakusteko nahitaezko tramitea beteko da. Bizkaiko aldizkari ofizialean eta lurraldean gehien irakurtzen diren egunkarietako bitan argitaratuz. Azken argitaralditik hilabeteko epean. Hirugarrena, alkatetxe udalburutzari almena emango zaio, erabaki hauek burutzeko behar diren ebazpenak eman ditzan. Gogoratzen da, akorde aurrera ateratzeko 13 boto aldekoak behar ditu. Joseba Arregi. Bien, arratsaldeon, la propuesta... Gaur ona proposamen bat ekartzen dugu hasiera batean honesteko. Eta begibistakoa da eskolako patioak erabiltzen direla klimaren arabera. Eta estalita ez badaude ezin dira erabili askotan. Beraz, gure helburua da eskolek estalitako patioak izatea eta horrela eskolako aurrek horik erabili ahal izatea. Horregatik, orain dela hilabete batzuk, ikastetxeek eskatu digute patioak estaltzeko. Eta hirigintza parametro batek hau da, zabai koefizienteak hori ez mugatzea. Da idazkariak esan duen bezala, proposamenean jasotzen da, 7.1.13 artikuluan, plan orokorrean esan bezala,
patio eskolen azalerak ez zenbatzea. Izan ere, horrekin demanda hori asetuko genuke eta horrela ikastetxe publiko eta pribatuen ekipamendua hobetuko genuke eta estaltzeko aukera emango genieke. Modu totalean edo partzialki. Eta besterik gabe hori da gure proposamena. Iñaki Gamero tiene la palabra. Eskerrik asko alkate jauna. Alderdi Popularrak alde bozkatuko du. Gure ustez, bidezkoa da, behar hori asetzea, izan ere, ikastetxe askok behar hori daukate, hau da, patioak estali behar dituzte. Eta guretzat, justifikatuta dago eraikigarritasun bezala ez zenbatzea bestela gaitasun asko galduko luketelako. Eta hori da, plan orokorraren arauetako puntu bat, eta badakigu plana zaharkituta dagoela, baina babestuko dugu aldaketa hori nahi dugu. Zehazki, guk ikastetxe batzuk bizitatu ditugu, adibidez astelenean egon ginen ikastetxe batean, eta ikusi genuen beharra agerikoa dela. Beraz, argi eta garbi bozkatuko dugu horren alde. Horrez gain, esan nahi dugu zaharkituta dagoela eta horrez gain beharrezkoa izango litzateke eta hirigintza batzordean puntu hori jorratu genuenean proposatu genuen artikuluak berrikusteko. Hau da, 7 puntu bat atala berrikusi beharko genuke. Orain aldatzen ari garena ere berrikusi beharko da terrazei dagokienez. Hau da, pisuen terrazei dagokienez, 100% zenbatzen direlako, eta guk uste dugu hori ere berrikusi beharko litzatekela. Eta gu pres gaude. Gainerako artikuluak, hau da, sabai koefizientea aztertzen duten horiek aldatzeko eta berrikusteko, ez dakit hori planeamendua berrikusteko batzordean, bilera batean edo, hirigintza batzordean egin dezakegun, baina egitea gustatuko litzaiguke. Gracias, alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Gabilondok aurreko egunetan esan digu, kazetariak esan digu, estatuan gizarte zorroa asko lapurtu egin dela, eta hori doaitzekin lapurtu egin dela. Izan ere, itundutako eskoletan tasa hori igo da, eta publikoan tasa hori basuagoa da. EPB-arekin alderatuta gure udalerrian, adibidez, eskolen mantentzean partxeak baino ez ditugu jartzen eta ematen du ez dela gure erantzukizuna hezkuntza publikoa babestea. Eta neurri horri dagokionez ez dakigu zein izango den horren eragina. Getxon dauden itundutako 5 ikastetxeetan. Ez da zein izango den horien aprobetxamendu maila ere. Beraz, guken ustez, lurzorua askatuko dugu itundutako ikastetxeentzat eta mesede bat egingo diegu, baina gu kalitatezko hezkuntza publikoaren alde gaude. Beraz neurri honen aurka egingo dugu. Mila esker. Esko, este norbaitek, bai, Nerea Ijarrubia zure hitza. Naika etzo, arrastio guztioi. Bueno, ulertzen dugu Bildutik urte handanaren ostean, 2003an egin ziren gaur egun indarrean dagoen apoaren azken aldaketak, bertan zehazten diren parametroak, neurriak zaharkitua geratu direla. Horregatik, arrazoi horregatik urteak daramatzagu modu batean zein bestean, apoaren berrikusketaren aurrerapena eskatzen, askartzea eskatzen. Baina bitartean, 15 urte baina gehiagoren ostean, apoak indarrean jarraitzen du, eta etengabe agerian geratzen den bezala behar handia dago apoa behingoz berrikusteko. Badakigu, esleipena hor dagoela, baina alandabe ezin ditugu erantzukizunei eta ardurei muzin egin. Hori egin izan balitz, ez geundeke aldaketa partziala honen inguruan hitz egiten, ze dagoeneko apo berrian egongo litzateke neurri hau txertatuta. Bitartean, jarraitzen dugu udalbatza arazoa partzez janzten. Bai, hemen argi geratzen da arazoa ez dela aldaketa partzelen bidez konponduko, arazoari aurre egiteko behingoz getzok apo berria izatea da. Arazoari irtenbide emateko aukera bakarra, noski herritarren parte hartzarekin sortuko den apo bat, egun herritarrok dauzkagun arazoi erantzungo dien apoa sortuz. Noski ere, berdigunen defizitari erantzungo dion apoa, etxe bizitza arazoari erantzungo dion plana, mugikortasun jasangarria bultzatuko duen apoa, eta Getxo Estarron identitate kultural historikoak ere errespetatuko dituena.
Oraingoan eta aldaketa partzial honen aurrean abstenitu egingo gara, ez ditugulako hezkuntza zentroak kaltetu nahi. Baina lasai asko ere ezezkoa bozka genezakeen, izan ere gogoratu behar dugu, APOa indarrean, naiz eta kadukatuta egon jarraitzearen erantzukizun bakarra udal gobernuarena dela, EAJ-arena dela. Etzerako lanak aspaldi ohe azpian eskutatu zenituzten eta jada herritarrak kasu honetan hezkuntza zentroak hoiek erreklamatzen dabiltza. Mila esker beste norbaitek? Joseba Arregi? Bueno, empezando por el... Lehenik eta behin, alderdi popularrari iradokizuna jasoko dugula esan nahiko genioke. Sabaiko efizienteari dagokionez, uste dugu bai berrikusi beharko dela eraikinen diseinuan ere eragina duelako. Hortaz, bai, iradokizuna jasotzen dugu eta eskerrik asko babesteagatik. Izan ere, babesagatik aldaketa honetziko da. Izan ere, abstentzioa irigintzan ez da, berdin digu abstentzioa edo ez, ikuspuntu horretatik guretzat berbera da. Eta gauza bera izango da ikastetxeentzat. Abstentzioa edo ez gauza bera da. Horren arabera, estali edo estaliko dituzte edo ez. Susana, ez dakit, estatuko datuak dira, bale, ados, sorte ona daukate, edo zelako sorte txarra, agian guk gara sorte ona daukagunak? Guk gara zorionekoak? Gauza asko nahazten dituzue irigintzaren esparruan, ematen du airean, konponduko dituzuela arazoak, 3 urte eman dituzue hemen eta irigintzari dagokionez ez duzue proposamenik egin, ez duzue konponbiderik proposatu, baina oraindik daukazue denbora hori hobetzeko proposamenak egiteko. Bai, Nerea zaharra da gure APO, baina APOa ez da EAJ-aren kontua, Eusko Jaurlaritzaren kontua, baizik eta osoko bilkuraren kontua, zuen iritzia erakutsi behar duzu, eta beti esaten dut gauza bera, osoko bilkuraren afera da, eta gukena da, alderdi popularrena, sozialistena da, EAJ-arena, hau da, denona da kontu hori, eta guk esan behar dugu zein den etorkizunera begira nahi dugun iria, eta bitartean, konpondu behar ditugu eguneroko arazoak. Ya está. Beti bezala. Ematen du ohikoa dela gauza bera entzutea. Hau da, Joseba Arregik beti esaten du gauza bera guken inguruan. Ez dakit osoko bilkurak edo zinegotziek oroar ikusi duten Durangon gertatu dena. Durangoko ikastola batek plan bat egin zuen patioa aldatzeko eta erreforma bat egin du. Eta erreforma hori egin du genero ikuspegia hobetuz eta kontuan hartuz, eta horrela pistak aldatu ditu. Futbolera, saskibaiora jolasteko pistak lorategi bihurtu ditu, eta horrela umeek horretaz gozatuko dute, txirristak daude bertan, eta denetarik dago bertan, eta hori Durangoko udalarekin hitzarmen bat sinatuz egin da, eta itundutako ikastetxe bat da, baina herritarrek hori baliatu halko dute. Ez dakit getxon hori gertatuko den, edo norbaiti hori bururatuko ote zaion. Bai, ez dugu nahi estaltzea. Bai, ez zaigu ondo iruditzen, uste dugu begirada oso hurbil jartzen dugula. Ez dugula arago pentsatzen. Izan ere, getxoko itundutako zentroek ez dute ezer ematen. Horren truke, hau da, ezin gara gune horietara sartu eta horietaz gozatu. Beraz, udalak horien alde eta besteen alde egin beharko luke. Beraz, ez dakit, zeintzuk diren proposamen horiek. Zeintzuk diren gobernu taldeak aldaketa honekin proposatzen dituen konponbide zoragarri horik, ez dakit zeintzuk diren niretzat oso eskasa da. Bai, eskerrik asko berriro ere. Bueno, Josebak dio, udalbatza honen erantzukizuna ere badala eta noski, baina udalbatza honek momentuz ez dauka eskumenik, ez dauka aukerarik berrikusketa edo ez du izan, behintzat berrikusketa hau esleitzeko aukerarik izan, ez du aukerarik izan berrikuspena askartzeko ere ez du izan aukera beste hainbat erabaki hartzeko APOaren inguruan. Eta noski, argi dago APOaren berrikuspena gertatzen den bitartean guztion posizionamendua eta planteamendu eta proposamen zehatzak beharrezkoak izango direla, baina ezin duzuen aukatu da zuek ari zaretela kudeatzen eta zuek ari zaretela APOa edo utzi duzuela APOa urteetan zehar berrikusi barik.
Beraz, bakoitzak bere erantzukizunak dauzka eta kasu honetan zuei dagozkizue behintzat apoaren aferari dagozkionak. Beste norbaitek? Txefalanda? No, simplemente por recordar. Besterik gabe gauza bat gogoratu nahiko nuke. Azkenengo hirigintza batzordean pertsona bakar batek aipatu zuen gai hori. Eta nik egin dituen galdera horiek. Nik egin dituen galdera horiek aldaketari buruz. Ez dira ikastetxeen estalitako espazioak zenbatzen. Ez dakit apoaren aldaketa bat den La Madre del Divino Pastor ikastetxearen alde egiteko eta erantzuna oso argia izan zen. Ez. Ni eskola publikoaren alde nago, noski, eta hitzarmenak hobetu edo murriz daitezke, baina kasu honetan, ez dakit ondo ulertu dudan, baina Susanak esan duen bezala, eta horri dagokionez, ikasleak banatzeari edo diru laguntzak emateari dagokienez, hau da, itundutako ikastetxei eta ikastetxe publikoei diru laguntzak emateari dagokionez, bertan argitzen da gure jarrera, hau da, guk horretan defendatzen dugu eskola publikoa, baina ezin dugu osoko bilkura honetan debekatu, ezin diegu ikastetxe horiei debekatu, estalitako azalera horiek zenbatzea horrela zeharka eskola publikoa defendatzeko. Eta nik ulertu du, ematen duela aldaketa honekin, aldaketa zehatz honekin, nolabait mesede egiten diogula itundutako zentro horiei, eta ez da hori gertatzen, ez da hori kontua. Izan ere, tratu bera daukate pribatuek eta publikoek. Agian zalantzagarria da, baina hirigintzaren ikuspuntutik ezin ditugu konparazio horiek egin. Ezin ditugu diru laguntzak edo hitzarmenak konparatu ikastetxe publiko eta pribatuen artean. Izan ere, beste eztabaida bat da hori. Eta hau hirigintza kontu bat da, zenbatzen dira edo ez. Ezin dute esan, bai, Getxo, Iruri, horiei ez diegu zenbatuko, eta hauei, Madre del Divino Pastor, eta bar, horrelako ikastetxe pribatuei, erlijiosoak ez diren zentroei, bai, zenbatuko zaizkiola. Nik uste dut, hau ez dela momentua edo foroa eskola publikoari, euskal eskola publikoari buruz hitz egiteko. Por explicar un poco, ¿no? Que es que... Gustatuko litzaidake azaltzea aldaketa bat egiten ari garela eta horrek ez daukala eraginik eskola guztiengan. Ez dakit zein izango den bakoitzak egingo duen aprobetxamendua. Eta esan duguna, itundutako ikastetxe horietatik herritar bezala ez diegu ezer eskatzen. Hau da, besterik gabe, neurri hori esartzen da, eta hori aldatuko da. Kasu zehatz honetan, Madre del Divino Pastor ikastetxean egingo da estalketa hori, estaldura hori delako aukera bakarra, baina hori kasu isolatu bata, eta beste kasu batzuetan ez dakigu zein izango den aprobetxamendu maila. Beraz, eta guztiz ere, udal bezala ez gara gai lankidetzarik ituntzeko eta espazio horiek aprobetxatzeko, hau da, herritar guztiek baliatu alizateko guretzat neurri hori interesgarria izango litzateke Durangon egin den bezala. Mila esker. Joseba Arregi. Por aclarar. Argitzearren. Arazoa sortzen da itundutako zentroekin kasu honetan, eta hirigintza tratamendua berbera da zentro guztientzat. Hau da, APO-A sortu zen ikastetxe gehienak eraiki baino lehen. Beraz, horiek dauden espazioetan eraiki garritasun baldintzak desberdinak dira. Beraz, ez da ulertzen, ezin dut ulertu esaten duzuena. Gauza batek ez dauka zerikusirik bestearekin. Nork balia dezake aldaketa hori? Eraikigarritasuna agortuta daukaten zentroek eta estali behar dituztenek, pribatuak edo publikoak izan, ez dauka zerikusirik. Hori da arrazoia, eta Txefok esan duen bezala, parekatzea, hau da, Euskadiko hezkuntza sistema parekatzea, hori publikoa edo pribatua izan. Eta partzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra, abstentzioak, EH Bildu eta Ciudadanos aurka guk ongetxo. Beraz honetzita geratzen da proposamena eta mozio eta interpelazioen esparruan sartuz, 72. puntuan PP alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa dekogu, Portu Zaharra, Regunaga, Kostako
paseoari buruzkoa. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Paseo costero. Eskerrik asko alkate jauna. PP alderdiko udal taldeak Portu Zaharra Arrigunaga kostako paseoari buruzkoa. Getxoko kostaldea dudarik gabe gure udalerriko lekurik ederrenetako eta bisitatuenetako bat da. Gaur egun pasealeku bikain bat daukagu kostaldean zehar. Arrigunagako hondartzatik Sopelako mugaraino doana eta handik Uribe kostan zehar jarraitzen duena. Kostaldeko pasealekua ordea Urkako Noranzkoan Arrigunako hondartzan eteten da. Ez dagoelako konexiorik kostaldean zehar hondartza horren eta Portu Zaharraren artean. Gure ustez oso erakargarria eta interesgarria litzateke kostaldean zehar konexio bat egitea. Portu Zaharreko zabalgunearen amaieraren eta Arrigunagako hondartzaren artean. Horrela, kostaldeko konexioa erabatekoa izango litzateke. Oinezko konexio bat edo are bizikleta bidezkoa ere kostaldean zehar oso onuragarri litzateke paseondoan jendearentzat. Ikuspegi zoragarria eskainiko luke eta paisai aldetik balio handia izango luke. Kostako herri gutxi batzuk bizitatu baino ez dugu egin behar. Kostaldea aprobetxatuz espazioak konektatzeko erabilia diren aukerak ezagutzeko. Gure ustez nahikoa da hegalean eta paisaian integratutako pasarela bat ipintzea. Horregatik guztiagatik eta balizko konexionek seguruenik piztuko luken interesa aurreikusita uste dugu aurretiazko azterketa eta proiektuaren bideragarritasunari buruzko azterketa egin behar direla, konexioa behar den moduan egin alizateko. Horregatik guztiagatik, Alderdi Popularrak erabaki proposamen hau egiten du. Lehenengoa, Getxoko udalbatzak gobernu taldeari eskatzen dio beharrezkoak diren aurretiazkoa azterlanak kontrata ditzala. Portu Zaharraren eta Arrigunagako hondartzaren artean konexio bat egiteko kostaldean zehar. Bigarrena, mozio honen berri eman dadila udalaren komunikabideetan. Asko, este norbaitek. Santiago Sainz. Buenas tardes a todos de nuevo. Arratsaldeon guztioi, gustatuko litzaidake esatea proposamena ikusi dugunean, infografiak ikusi ditugunean, esan genezakela, bai, polita ematen du, baina gero, errealitatera bagoaz, pentsa dezakegu populismoa besterik ez dela dana herriaren alde, baina herriarekin parte hartu gabe. Eta hori esaten dut, jendeak bere iritzia eman duelako sare sozialetan adibidez, Facebooken 8 iruzkin daude, Getxoko 8 herritarrek aurka daudela esan dute, eta Twitterren eta beste sare sozialetan ere hori adierazi egin dute. Horrez gain, beste garai batzuetako odorak dira, egia da, horren inguruan, 50ko hamarkadan, boom turistikoa gertatu zela Espainian eta horrela gertatu zela kostaldearen narriadura eta zenbait lege sustatu zirela orduan eta horien eragina izan zela behar turistikoen esku jartzea kostalde baliabide guztiak. Izan ere, alde batera utzi zituzten ingurumen exigentzia guztiak eta eraikuntza exigentzia guztiak. Gero, zorionez, demokrazia heldu zen eta konstituzioa heldu zen 1978an eta ezarri zen jabari publikoko esparruak direla kostaldea, hondartzak eta lurralde itsasoa. Zehazki, gaur egungo era judizialean ezartzen da jabari publikoaren gainean egin nahi den hori ez dela bidezkoa, eta guk paisaia errespetatu behar dugula, baita ingurumena ere, eta horren ezaugarriak errespetatu. Izan ere, espazio honen naturan edo izaeran ez dago pasealekua izatea. Horren bestez ez genuke naturaren edo jabari publikoaren baliabideen erabilera zentzuduna egingo. Izan ere, paisaia errespetatu behar da zentzu horretan, eta zentzu horretan Getxoko kostaldearen osotasuna narriatuko genuke. Getxoko kostaldea, aipatu dudan bezala, ingurumenari dagokionez ahula edo sentibera den gunea den, eta ez da zaz bezala jasotzen da legean araudiari dagokionez, eta horrek esaten du ezaugarri bereziak dituela eta ingurumen balio nabarmenak dituela eta horiek ahulak direla eta hobeto edo gehiago narria daitezkeela zenbait jarduera burutzen badira bertan. Izan ere, kontzeptu horren barruan, hau da, zaz kontzeptuaren barruan sartu behar da itsas lurreko jabari publikoa eta tokiko arautegia kontuan hartuta, apoak berrikusten badugu edo aztertzen badugu, ikus dezakegu gune hori babes zorrotzeko gune bat dela, eta 3. artikuluan azaltzen da, eta orain aterako dut artikulu hori,
honela sailkatuta agertzen dela bertan, eta hori ikus dezakegu planoetan, hau da, apoa aipatzen duten planoetan, eta horiek webgunean daude eskegita, eta hori da gunea, oso txikia da, ez da ikusten, handia baneuka, baina ez dut ekarri. Horrez gain, kontserbazio aktiboko gunea izango litzateke Arrigunagako hondartza, eta hori ere badago hemen jasota, eta araudiak, hau da, tokiko araudiak hori babesten du. Horrez gain, Según esta misma normativa, el plan... araudi honen arabera, arau berak esaten du, oro har babestutako urbanizagarria ez den lurzoruan debekatuta daudela eraikinak. Eta orain itsas eremu batez ari gara. Beraz, itsas lurreko jabari publiko horretan ezin dira baimendu jarduketak, baldin eta jarduketa horiek egungo egoeran arriatzen edo aldatzen badute. Izan ere, obra txikiak bakarrik egin daitezke. Adibidez, gaur egun existitzen diren pasealekuak mantendu daitezke edo kontserbatu daitezke. Hau da, apoak esartzen dituen obra txikak baino ezin dira egin. Beraz, orain eskatzen dena obra handi bat da, eta ez dator bat, eta ez du betetzen tokiko araudia, ere ez. Horrez gain, kontuan hartu behar da, lurralde planaren arabera, hau da, EAEko kostaldea babesteko araudian esartzen dela balio handiko, hau da, kontserbaziorako balio handiko unitateak direla hauek, amildegiak, eta 60 gradu baino gehiagoko inklinazioa duten guneak kostaldean baldin badaude. Beraz, babes zorrotzeko guneak dira. Eta galeako... Tenemos una remisión a la normativa local. Y según ese plan territorial sectorial... Amildegiak ditugu bertan, galean. Beraz, hori ez ditzateke onargarria izango. Jarduketa hori ez ditzateke onargarria izango. Eta... Getxoko gune horretan, babes maila ere nabarmena da. Zehazki horiz dagoena. Hortaz, beti ere ingurumena eta biodibertsitatea defendatze aldera, Ciudadanos, ingurumenaren alde dagoen alderdi bezala, aurka bozkatuko du. Espero dut alderdi popularrak hori kontuan hartzea, izan ere nik uste dut ignorantziak ez duela esertarako balio, eta ematen du alderdi popularrak ez daukara ideiarik horren inguruan. Beraz, proposatzen diet mozioa bertan bera usteko. Mi esker. Eskerrik asko zuri, eskakizun bat beti egiten dudan moduan, utzi guzue mesedez edo utzi mesedez bozeramaileari, dagokion bozeramaileari itzaldia botatzea inor gelditu barik. Bakoitzak badauka eskubidea hitz egiteko lasai eta inor diskurtso horretan sartu barik. Beraz, denoi eskatuko nieke pixkatu errespetu hori. Ez dela, bueno, beti bezala. Por si no se me ha entendido, estoy diciendo que por favor al portavoz que está trasladando... Mesedez, ez eten bozeramailearen hitzaldia. Bakoitzak bere espazio eta denbora ditu eta hori errespetatu beharko genuke. Eta hitz egin nahi badugu, hitza eska dezakegu. Hitzar, bai, Kike Prada. Perdón. Gai honi dagokionez, argi dago ezin ditugula datu batzuk eskutatu. Mailaren gainean jarri dizkigulako zatik gauzak horrelakoak dira. Baina hortik harago, eta babesatik harago, bai egia da babestu behar direla gune horiek, baina hortik harago esan nahiko genuke badakigula honelako proiektu bat askorentzat interesgarria izango dela, erakargarria izango dela, baina guretzat askoz interesgarriagoa da eta garrantzitsuagoa da hori kontserbatzea. Izan ere, gizakiok eragin handia daukagu kostaldean, Getxoko kostaldean, Lamiakotik eta Errotatik urrunago badakigu zeinen gure eragina. Izan ere, 400 metro daude hor, eta horiek dira kalterik gabe dauden bakarrak esan genezake. Eta guk Getxon argi eta garbi defendatzen dugu kostaldeko pasealeku hori, bertan egin behar dena, Generatxu Usategi tartean dagoena izan behar dela. Eta hori hobetzearen alde egiten dugu. Eta mezu hori indartu nahi dugu. Hau da. Hori eskuragarria egin behar dugu, irisgarria egin behar dugu. Gauza bat esan du
mozioan Alderdi Popularrak, Eduardo gauza bat aipatu du mozioan, eta esan du ez dagoela konexiorik Hondartzaren eta Portuzaharraren artean. Eta beste puntu batzuk aipatu dituzu, Sopela, Uribe Kosta, guk uste dugu pasealekuak egon behar direla itsaslabarraren gainean, eta dakigunaren arabera, Aizkorri, La Galea, Sopela, Barrika, pasealeku horik amilegian, itsaslabarraren gainean daude, usategiren kasuan bezalaxe, eta pasarela bat jartzea bertan, guretzat gauza desberdin bada. Berriz ere esan nahi dugu, baldintza asko daude horretan, ezaugarri asko kontuan hartu behar dira ingurumen ezaugarriak, teknikoak ere badaude, eta arriskoak ere badaude, eta paisaiari dagokionez ere, gauza batzuk ere kontuan hartu behar dira, eta paisaia azterlan bat egin behar da, eta getxon paisaiaren inguruko azterlan bat egin zen, eta puntu batzuk oso garrantzitsuak dira, eta hemen laburbiltzen dira. Itsaslabarrek baldintza bereziak dituzte eta bizi baldintza bereziak dituzte eta oso ahulak dira eta narria daitezke erraztasunez ekosistema horietan berreskuratzeko gaitasun txikia dago eta berriz ere esan nahi dut tarte horretan altxor bat daukagula guk. Santik esan duen bezala, babes bereziko, babes zorrotz bereziko guneak dira La Galeatik edo Punta Galeatik igo gailura arte dauden tarreak. Normalean bertatik paseatzen dugunok ikus dezakegu zerbait bitxia dela eta babestu behar dugula. Kantarepeko gunea guretzat oso bitxia da eta horretaz gozatu behar dugu. La Galean bezalase, Aizkorrin bezalase. Orain dela urte batzuk, Kormoranen kolonia bat bizi da bertan, eta babes araubide berezia daukate horiek, eta atzo bertan zeuden. Ez daukate gizakien presiorik, eta itsaslabarrean bizi dira. Beraz, guk uste dugu, herri eredua hori izan beharko litzatekeela. Hau da, ez dugula pasealeku bat egin behar hor. Punta Galean ere bat egin genezake, La Galea, La Salvaje Hondartzarekin lotu, denok nahi dugu Himalaiara heldu motorrarekin, baina hori ezinezkoa da. Beraz, guk nahi duguna da bide horiek sustatzea, hau da, itsaslabarraren gaineko bideak sustatzea. Eta guk uste dugu bertan jardun behar dugula, eta guk uste dugu altxor hori babestu behar dugula, 400 metro horiek. Babestu behar ditugula eta kolonia hori babestu behar dugula izan ere, paisaia azterlanean ere aipatzen da espazio horietan hegaztiak egoten direla eta nik uste dut ingurumen teknikariek hori kontuan hartuko dutela. Guk noski errespetatzen dugu Alderdi Popularraren proposamena, baina ez gaude horren alde. Guk zonalde hori kontserbatu nahi dugu, hori indartu nahi dugu, sustatu nahi dugu, eta ezagutzen eman, eta itsaslabarraren gaineko pasealekuak sustatu. Mila esker. Maite Arraiza. Arratsaldeon, gure bozka ere ezezkoa izango da. Ez dugu uste hau beharrezkoa den proiektu badenik, are gutxiago ingurumenean ekarriko duen inpakto eta hondamendian kontuan izaten badugu. Ez zaigu egoki iruditzen, herrian geratzen zaigun mendi eta berdegune eremu hau ere gure apetagatik suntsitzea. Gainera, badago Portuzarra lotzen duen pasalekua, oraintxe Enrique esan duen bezala, generatxu konpontzen ari dira. Bestalde, olako obra baten eraikuntza eta mantenuak deno dakigu dakarren dirutza eta batez ere mantenumenduari dagokionez, ez? Ez dugu oso urrutira joan behar, Donostira hain zuzen ere, ekaitzak eragin ohi dituen hondatzeak ikusteko eta zenbatetan egoten den Donostiako paseo berria itxirik. Naturan pasealekuak eraikitzeaz tematu egiten gera, baina naturak badakigu beti bere eremuetara bueltatuko dela pasaleku hauek gaindituz. Beraz, Portuzarraren eta Arrigunagako hondartzaren artean kostaldean zehar konexio bat egiteko azterlana kontratatzeko behar hori ez dugu ikusten. Hobe dirua getxoztarrentzako benetako beharretan gastatzen dugu. Eskerrik asko, Iso Arregi. Bueno, nuestra postura... Gure
gai honi buruzko gure jarrera da, idea bezala hainbat talde politikok proposatu dute, edo horre onda ideia hori urte luzez, aukera bezala, gaur egun oso argi ikusten da, ez? Ez konplexua litzateken hau tramitatzea, batez ere Xantik esan dituen arrazoiengatik, edo Kikek azaldutakoegatik, bide eragarritasuna ingurumenari begira zalantzagarria da, eta egiten ari garen apostua beste bada, ez? Kikek esaten duena, portu zaharretik, generatxutik, usategirantz egitea lotura, ez? Eta landenerantz, hor badugu pasealeku bat, inoiz ez da izango irisgarria, egungo irisgarritasuna arautegiaren ikuspegitik, baina saiatuko gara izatea praktikablea, ez da, ez? Saiatzea portu zaharreko esplanadatik, generatxurantz eta praktikagarria ere bai generatxutik usategirantz. Usategiko parkekoa ere eta eraikinaren beko aldea ere hor geratzen da, ez? Saiatu beharko genuke hori irisgarria egiten. Gure ustez hori ere oso erakargarria da, proposatutakoa bezain erakargarria da, pasealeku hori, eta ingurumenari begira errespetu handiagoa dauka. Horregatik guk ere abstenitu egingo gara, ideia hor dago, guretzat ez da unea, eta ez dakit inoiz iritsiko den, ideia hori aurrera ateratzeko unea. Txefo Landa? Bai, no, Joseba Conditxo tenemos... Bai, Kikerekin ere partekatzen dutiz, generatxutik usategirantz, eta gero hor dagoena ere hobetu daiteke, ez? Barriguna gara iritsi arte. Alderdi sozialistak aurka bozkatuko du. Eta Santiago eman digun lezioaz aparte, agian minutu batean laburbildu beharko genuke, ez? Babes legalaz apartez, badaude beste begibiztakoa diren beste arrazoi batzik. Ez da beharrezkoa pasarela hori argi dago, Kikerek ere esan du. Kostako paseoa geratu egiten da, ez dago konexiorik hondartza horren eta portu zaharraren artean badago. Skate pistatik kanpa zeharkatuta, landene amaierarantz 200 metro eskaz daude eta tarte txiki bat, lau etxerekin, kaikabe taldekoa ezak ezagutzen duzuen, zati txiki horretan bakarrikan galtzen da itsasoaren ikuspegia. Gero landenera sartzen zaranean berriz ere baduzu ikuspegi ikaragarria, zoragarria. Orduan tarte oso txikiaz galtzen da ikuspegia eta hortik ateratzen da dagoeneko pasealekoa. Bai, karabineroen etxetxoa pasa behar da, Kanterepe ez dakit ondartza den, kala bat den, ondartzatxo bat den. Kantarepe kala taberna bat ez el nombre, taberna baten izena da, eta gu txikitan hor bainatu izan gara, eta agian horrek administratiboki izapidetzea komplikatuko luke, ez? Kategoria hori ez dagoelako arregi, ez? Ze marea gora denean ez dago ondartzarik, marea bera dagoenean, badago ondartzatxoa, orduan batzutan badago ezetan, ez? Hori da zailtasuna. Baina gure ustez lotura badago, beti ibili izan gara hor, eta badago lotura. Eta orain ari gara gaina Josebak esan duen bezala generatxutik usategirako tartea hobetzen, rampak jarri eta igogailuak nik uste dut hori gehiagizkoa dela. Eta agian ez litzateke legezkoa ere, ze oso babestuta dago Santik esan bezala, kostaldeko legea, apoa, eta hirugarrenik askoz ere kostaldeko PTS-a, ez da? Eta ez 60 graduko inklinazioa duelako, baizik eta zorrotz babestu beharreko eremuak daudelako zehaztuta. Eta indarrean dagoen plan orokorrak esaten du zorrotz babestu behar direla. Eta nik hori ulertzen du, babestu behar dela zorrotz, eta mantendu. Eta hor iradoki da ere, bai, zenbat balio du horrek, ez da norbaitek aipatu du, nik ez dakit zenbat balio du, badugu erreferentzia bat. Ez dakit azkena den, mozioan ez, baina prentsabarretan Alderdi Popularrak hitz egin du Santanderreko, Donostiako edo Malagako erreferentziaren batetaz.
Donostiako Monpasenko pasarelak 700 metro zituen eta 14.000 euro ziren ministerioaren diru laguntza. Gaur egun Alderdi Popularrak proposatzen duena 428 metroko pasarela da, ez dakit, antzekoa, oso atsegina, edo amablea esaten dena, interbentzio txikiarekin, ez da dilago ikusi, baina dira 428 metro pasarela, baina horrez gain, 160 metro ondartzan, Arrigunagako ondartzan barrena. Hori merkeagoa izango da, baina esku hartzea erabat ingurumenaren aurkakoa da. Ezin da inondik inora ere babestu horregatik, gure ustez badago lotura, hau gehiagizkoa da, ingurumenarei begira desastre bada, eta ari gara, aintzinako tradizioa berreskuratzen honekin, ez? Ondartzak urbanizatzea. Eta ez da, bideragarria ekonomikoki, ez da ingurumenari begira jasangarria, eta gu ezezko borobila ematen diogu proposamen horri. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Gracias a todos por las intervenciones. Eskerrik asko alkate jauna, eta parte hartu duzuen guztuei. Nik uste dut Santik ez dakiela zertaz ari garen hitz egiten. Arrigunagan unden baldakizu. Nik uste dut ez. Nik uste dut lekua hitz egiten, ondo argi utzi duzu ez duzula lekua ezagutzen, ez duzula ezagutzen eta kitxo. Nik errespetatzen dut ezeskoa ematen duten hori gehi, errespetatzen dut, guretzat beharrezkoa da. Gure kostaldeko ibilbidea Plentziatik dator Lagalear arte, Aixerrotako errotar arte, eta gero, hor ezin duzu jarraitu, auzoan barrena sartuta landenetik, etxetartean sartu zaitezke, baina kostaldeko pasealekoa galdu egiten duzu, gero Generatxura eta Portu Zarrera jaitsita, listo, ez da? Guk ikusi ditugu proiektuak Santanderren, Donostian, Saluguen Malagan, proposamen hauek ez dira ingurumenari begira oso kaltegarria, kausa louen dago, hemengo autorrela began, oso polite dira proiektu hauek guztiak, kostaldean daude, errazak dira, ez dira garestiak, eta aukera ematen digute ingurutik paseatzeko. Alderdi Popularraren jarrera, aspaldikoa da, ez da? Josebak esan du, bizilagunen eskaera bat da. Bizilagunek jarraitzen dute hau eskatzen, ez? Pasealeku hori konektatu dadila. Jendeari galdetzen badiozu pasealekuan dabilenean aurrera jarraitu nahi duen, beti esango dizute, bai ez nien naiz paisajista, naiz geologoa, ni herri bateko zinegotzia naiz, orduan zer eskatzen dugu, aurreti asko azterlan bat egitea, ez obra zibilean hori egiten da. Azterketa bat egin eta aztertu, aurre proiektu egin baino lehen, geologia aztertu dadila, geoteknia, ingurumena, paisaia, hainbat azterlan egitea, bideragarritasun ekonomikoa ere aztertzea, eta behin hori guztia mahai gainean izan da, irtenbide, hainbat irtenbide aztertu, ez? Izan daiteke obra zibil oso handia, edo izan daiteke besterik gabe pasarela bat, ez? Hori amaieran erabakiko litzateke. Gu pasarelaren eskaera egin dugu, baina besterik gabe aurreti asko azterketa bat egin behar da, eta hori ikusita, erabakiko litzateke egin ala ez egin obra. Guk eztabaida hori piztu nahi genuen hemen Udalbatzan, eta ikusi nahi genuen, ia zer iritzen zuten beste udal taldeek, ez? Nahi dugu egin aurreti asko azterketa hori, ikusten dute ez, gehienek ez duzutela nahi, hori errespetatzen dugu, eta ez badugu nahi alakorik egitea, ez dira egingo, guk nahi genuen gauza, ez da bai da sortu besterik ez genuen nahi, ez? Zuen iritziak entzun nahi genituen, eskertzen dugu, eman izana, eta mal, guretzatena bada, baina hala da. Zer asko. Hombre, Eduardo, está claro, es evidente que la propuesta vuestra es del todo respetable. Argi dago zuen proposamena oso errespetagarria dela, eta nahi zenuten, ez izatea agresiboa, atsegina izatea, errespetatzen dugu proposamena, baina
daudein zailtasunez aparte, ez? Araudiari begira, edo alderdi fisiko-geologikotik begira, besterik gabe, behin eta berriz ere esan nahi dut, guk ez dugula nahi azterlanik, ez dugulako planteatu ere egiten hortik bide bat irekitzea. Guk nahi dugu espazio horri dagoen bezala eutxi, nahi dugu jendea animatu, joan dadila, prismati batzuk eraman ditzala, ze harrituko lirateke hor dagoenarekin. Gero, azterlan paisajistikoari buruz, ipatu dut ez, nahiko interesgarria da, eta erabilgarria, gobernu taldeak barkatuko nau, baina ohartxo bat egin nahi dut, azterlan paisajistiko honen azterketan, ez? Iruditzen zaigulako hor sartuko litzatekeela. Guretzako errezelo ondiarekin ikusten dugu, mesfidantzarekin, Portu Zaharreko igogailu berriaren egitura. Gure ustez ez ditu betetzen paisaia azterketa horren helburua. Nahi baduzu hitz egingo dugu, gure ustez ez ditu betetzen helburuak. Azken, inpaktua hitz egiten da hemen, tentsio handiko torreak kendu den hori ere, agian izango dugu aukera horrei buruz hitz egiteko, baina gure ustez hau gida fidagarri bat da, eta aurkeztu nahi nuen gure errezeloa portuan egiten ari den egitura horrekiko. No tenía prevista hacer una segunda intervención. Nik ez nuen bigarren aldiz hitz egiteko asmorik, baina Andradek aipatu nahuenez, ni ere sartuko naiz horre, eta kontra egiteko gainera sentitzen dut, herri bateko zinegotzia izango zara, baina ez duzu Getxoko apoa ezagutzen, ikusita ze mozio orkestu duzun, argi dago ez duzula ezagutzen, ez duzula irakurri. Apoaren 15. horrian esaten du, nahi baduzu emango dizut. 7. planoa da, eta Labarren eremuaz hitz egiten du, zorrotz, besteko gunea da, P bat, eremua alde zaharra. Eta hondartza da kontserbazio aktiboko gunea, hortaz nahiko ongi dago hemen zehaztuta planoetan eta tokiko araudian. Getxoko zinegotzi bezala ezagutu beharko zenuke, hasi que hori ez da bat ere egokia. Horretaz aparte, esan beharra daukat guk proposamen aurka egingo dugula, gure ustez izugarrikeria bat delako, eta argi utzi nahi dut, egungo apoaren arabera ezin dela egin, ez? Tokiko araudiak ez duelako usten, eta kostaldeko legeak ere ez, eta ez dakit, agian zuk araudi nazionalari begira 50ko 60ko hamarkadara itzuli nahi duzu, baina gaur egun ezin da. Yo no me tengo que ir tan lejos. Nik ez dut hain urrutira joateko beharrik. Egungo 71. gai zerrendako gaia, ez da? Oraintxe, aldatu dugu. Ez dakit, aurreti asko plan egiten dugunean, agian baina oraintxe aldatu dugu, ez, apoa. Ez, herrian entzat beharrezkoa zen eta aldatu dugu. Egungo apoa erabat zarkitua dago eta aldatu egin behar da, eta agian fase horretan gaude, agian apo berrian egin ahalko da hemen aztergai duguna. Apoa ez da muga bat. Muga da borondatea, edo nahi gustatzen zaigula, edo zaigula gustatzen, edo gure irizpidea ingurumenaren kontra dijoala, hori da irizpide bat, ez? Ideia baten, ez dakit, horrela, puntu orokorretaz ari gara hitz egiten. Ez dakit, lekuko fauna errespetatu nahi badugu, edo barnealdetik joatea, oso ondo, errespetagarria da. Gure alderdiak beste gauza bat proposatu du, iruditzen zaigulako egokia dela, ona dela, eta egokitu gaitezkeela ingurumena edo geologia edo arloietan dauden ordenantzetara. Gure ustez egingarria da, zinegotzia besterik ez gara, baina aurreti asko azterlanak horretarako dira, gauza begiratzea. Egun egiten diren ingeniaritza lanekin, esatea hor ezin dela egin, en fin, iruditzen zaigu nahiko ikuspegi motza, baina tira, hemen helburua da bakoitzak bere iritzia azaltzea, eta argi dago, bakoitzak bere iritzia dauka, eta eztabaidatzea da gure helburua, horrelaxe da. Eskerrik asko. Beraz, osketa bazten gara, Portan... Alderdi Popularra,
Abstentzioak, jeltzaleak aurka, guk Getxo EH Bildu, Alderdi Sozialista eta Ciudadanos, Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Ciudadanos. Beraz, bertan bera geratzen da, mozio eta urrengo puntura eta mozioa pasten gara, PP Alderdiko Udal Taldeak aurkeztutako mozioen zuzen, Galeako gotorlekua kontserbatzeko xedez sustapen ministerioko laguntzak eskatzeari buruz. Iñaki Gamero, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Sí, perdón, era la traducción que estaba oyendo a la vez que hablaba yo mismo, o sea. Y encima en castellano me estaba oyendo, o sea que, perdón. Moción del Grupo Municipal Popular sobre la solicitud de ayudas del Ministerio de Fomento para la conservación del Fuerte de la Galea. El Ministerio de Fomento convoca cada año, mediante la publicación en el Boletín Oficial del Estado, PP Alderdiko Udal Taldeak aurkeztutako mozioa Galeako gotorlekua kontserbatzeko xede sustapen ministerioko laguntza eskatzeari buruz. Sustapen ministerioak urtero deitzen ditu diru laguntza batzuk estatuko aldizkari ofizialean deialdi argitaratuz, Espainian ondare historikoko ondasunik egizina kontserbatu aberazteko lanak finantzatzeko 1,5 kulturala programen barruan. Sustapen ministerioaren aginduak finantzaketarako laguntzak eskuratzeko prozedura eta irizpideak arautzen ditu ministerio honek finantzatutako obra publikoetatik datozen baliabideen kontura. Zalantzarik gabe, Galeako gotorlekua datu historiko batzuk emango ditut, gure ondare historikoaren parte den ondasun egiezina da eta zorte ona daukagu gero udalerrian Getxon dagoelako. Datu historiko ez sarritan aritu gara. Nabarmendu behar dugu gotorleku hau, printziaren gaztelua ere iristen deitzen zaiona, defentsa gotorleku bat dela, Punta Galean dagoena Nerbioi Ibaizabala itsasadarraren sarreran, Getxon. 1957 urtetik ez dauka funtzio militarrik, Arantzari zientzia elkarteak sakon aztertu du itsasargia bezalaxe 2006an. Haren historioa, balioa eta interesa frogatuta daude. Gotorlekua 18. mendeko eraikuntza militarren artean hoberen kontserbatuta direnetako bat da Euskal Herrian eta Bizkaian zalantzarik gabe. 18. mendeko eraikuntza bada eta 16. mendean zegoen Talaia Zaharraren leku hartu zuen. Jaime Sikre koronelak proiektatu zuen. Inguruko biziri lagunak aritu ziren ura eraikitzen. Urtebete behar izan zuten eraikitzeko 1959an hasita guztira 130.000 erreal baino gehiago balio izan zuen. 1782an Bilboko kontsulatuak gotorlekuaren barruan itsasargi bat eraikitzeko agindua eman zuen Donostiako Igaldo mendian egindakoaren adibideari jarraikiz. Itsasargi horren eraikuntza biribila zen eta olioz elikatutako sua pizten zen bertan. 19. mendearen erdialdean itsasargiaren ordez beste bat jarri zen. Printzearen gazteluaren eraikinak Abrako defentsa osatzen zuen ezkerraldean, Zierbena inguruan zeuden bateriekin batera. Gotorlekuak arlangaitzezko eta erlanduzko horma gogorra dauzka. 14 kainoizulo dauzka, lehen 18 ziren eta lehorreko aldetik foso batez inguratuta dago. Barruan zenbait eraikinek armategi eta bolborategiak zeuzkaten, baita soldaduentzako instalazioak ere. Konbentzioaren gerran frantsesek okupatu zuten 1785an eta 1827an ingelesek suntsitu egin zuten, berreraiki egin zen eta orduan kendu ziren gaur ez dauden laukainoen zuloak eta gerrate karlistetan ere protagonismoa izan zuen. Lehenengoan Britainiar legioak suntsitu zuen, karlistek ez esaten erabili eta bigarrenean berriro eraiki zen. 1947an defentsa ministerioak jabetza utzi zuen. Getxoko udalari eman zion helburu publikoetarako. Nahi izan ditut erreferentzia historikoak eman, eskaerak aurkezteko epea 20 egunekoa delako deialdia argitaratzen den egunentik. 2007an usailaren 19an hasi zen eta abuztuaren 17an zen. Oraindik ez dakigu zergatik, baina urte hartan gobernu taldeak ez zuen laguntzarik eskatu eta aukera paregabea galdu genuen Galea gotorlekoa kontserbatu eta aberastu ahal izateko. Horregatik denbora nahikoarekin aurkezten dugu mozioa, hurrengo deialdean behar den dokumentazio guztia aurkezteko 1,5 kulturala programaren fondoek eskaintzen duten finantzak eta eskuratu ahal izateko. Horregatik guztiagatik Getxoko Alderdi Popularreko Udaltaldeak erabaki proposamen hau egiten du. Getxoko Udalak Euskal Herriko aldizkari ofizialen ezartzen den epean eskaditzala Espainiar ondare historikoa kontserbatu edo aberasteko lanak finantzatzeko sustapen ministerioak ematen dituen laguntzak. Eta deialde hori aurre ikusita, dokumentazio egokia prestatu dadila hartara eta hirugarrenik mozio honen berri eman dadila udalaren komunikabideetan.
Esker, Kike Prada? Konforme? Josep. Bueno, eskerrik asko prozedoa... Guk etxoren aletik emendakin bat aurkeztu nahi dute eta beraz Kike Pradari dagokio irakurtzea. Desde guk etxo presentamos... Guk etxotik alderdi popularraren laguntza eskaeraren greikiko mozioa aurkeztu nahi dugu, adierazitako puntuari. Puntu bat erantzi nahi diogu, Getxoko udalak bermatuko du herritarrak parte hartzeko prozesu bat, espazio horren erabilera publikoa zehazteko. Sí, aunque nosotros estamos proponiendo presentarnos a esas convocatorias de ayuda, no. Guk nahi dugu aurkeztu deialdi horietara, ez dakit emango diguten, baina eman ezkero ados geundeke laugarren puntu hau eranztearekin eta bai, onartzen dugu emendakina zuzenketa. Jarraitzen dugu eztabaidarekin, parkatu. Josu Arregi? Parkate. Bueno, como ya sabemos todos los grupos... Talde politiko guztiok badakigu, ez? Behintzat komisioan eta pleno honetan ere esan dugu, badaukugu Lagaleako gotorlekua balioan jartzeko proposamen bat, guztiok dakigu oso garrantzitsua dela, ez? Esperientzia dugulako galeriekin, ez? Hori ere balioan jarrita dago. Egun 2013tik egin ditugu jarduketa batzuk, 2013tik ez hor gotorlekoan adituek dioten bezala, eraikina estanbai batean egoteko ez, eta etorkizunean egin ahal izateko balioan jartzeko plan bat bertan. Testu inguruan jarri behar dugu ere bai, elementu hau, gure ondarearen edo gure udalaren ondarearen zati dela, zorionez, eta babestuta dagoela. Udalaren titulartasenukak dira, eta inbertsio handiak eskatzen dituzte. Errepaso azkar bat egiteagatik, elementu oso garrantzitsuak errekuperatu ditugu, La Casa Encantada adibidez, eta burubelarri sartuta gaude beste proiektu konplexu batean, dela gure ondareko elementurik bitxienare balioan jartze horri, ez? Eta ez Getxoko elementu bitxia delako, baita Euskal Herrikoa ere, ez dugu parekorik ikusi eta galeriez ari naiz. Ariketa honetan, Punta Begoñako galeria horiek balioan jartzeak ahalegin handia eskatuko digu eta horretan zentratu nahi dugu eta aurre ikusita dugu finantzaketa hori eskatzea 1,5 kulturala laguntzak ateratzen direnean. Eskatuko dugun partida garrantzitsua da eta ez zaigu egokitzat iruditzen estrategikoki 2 proiektu aurkeztea, ez? Balioan jartzeko bat aukeratu behar dugu, urrengoa zerrendan gotorlekoa litzateke, baina Punta Begoñako galeriak ere hor sartu daitezke, gora igotzen badugu, ezta? Mai gaina jarri dugun bezala. Eta amaitzeko gure bete beharra da, ez? Deialdi horien berri izatea eta egunean egotea eta behar denean aurkeztea behar den guztiarekin. Kike Prada? Eskerrik asko. Guk Getxotik, mundu guztia dakien bezala, talde politiko bezala dugun presentzia 2015tik dator, azaroan, 2015ko azaroan hitz egin genuen
itxasargiari buruz ere, Alderdi Popularraren mozioa izan zen, EAJak emendakinak aurkeztu zituen, nahi zituen kreditoa gaitzea horretarako, onartu zen, EH Bilduk eskatu zuen Foru Aldundiarekin hitzarmena egitea, ukatu egin zitzaion, naiz eta bat egin mozio horretako proposamenetako batekin, eta Ciudadanok eskatu zuen itxasargia multzo monumental gisa aintzatestea, eta hori baztertu egin zen. Guk ere nahi dugu horren ildotik, laguntza ez dadila izan helburu bat, argi dago, mozioa oso zehatza dela, oso konkretua da, ondo iruditzen zaigu eskatzen duena, ez? Diru laguntza, dagokion diru laguntza kudeatzea eraikin hori mantendu ahal izateko, baina iruditzen zaigu ez da dila helburua izan, baizik eta bitarteko bat hasi ahal izateko, oraintxe bertatik, parte hartze prozesu bat eta bermatzea espazio horren erabilera publikoa izan da dila, ez? Eta hori, oraintxe has gaitezke horretan, ez? Ordena logikoa izan daiteke alik eta azkarren hastea parte hartze prozesu bat. Gotorlekuaren mantentzea guztion helburua da, guztio daukagu argi hori zaindu behar dela eta mantendu behar dela, eta gero erabakitzeko zer egin nahi dugun horrekin. Baina gustatuko litzaiguke gutketik, berehala hastea horri buruz hitz egiten, zuek esan duzuen bezala, badugu prozesu oso potente bat Punta Begoñako galeria hoiekin, guketik ere esan izan dugu, nolabait iruditzen zaigula gobernu taldeari oreka falta zaiola apustuaren kontu honetan, bai inbertsioari, bai epeari begira Punta Begoñan gertatzen ari dena, eta aparte baditugu beste elementu batzuk oso garrantzitsuak gure ustez, ze batzuek esan du, jasangarritasunaren arloak hainbat hanka dituela, ondarearenak ere, bai. Erromoko nagusien etxea sari gara, hori guretzako ondarea da, Getxokoa eta Auzokoa, eta badira beste elementu batzuk, ez udalanen titulartasunekoak, Neguriko metro geltokia didez. Iruditzen zaigu hor badugula eraikin bat Plentziako eraikin estazioarekin gertatzen den bezala original bakarra, eta iruditzen zaigu jabeak ari direla ura ez erortzeko justuko obrak egiten, baina nahi dut aprobetxatu aukera hau, gotorlekuaren mantentzearen eta konservazioaren alde egiteko eta erabileran jartzearen alde. Baina oreka falta horretaz ere ohartarazi nahi dut, ez? Ondarearen kontserbazio arloan desoreka dagoela, iruditzen zaigu eta orekatuago izan beharko genukela uste dugu. Gerrubia, zure daitza. Bai, eskerrik asko. Guke argi daukagu gure herriko historiaren zalatariak diren ondare elementuak zaindu, babestu eta plazara eta mundura zabaldu eta zagautarazi behar ditugula. Horretarako, orain dela hilabete batzuk ere adierazi genuen udalbatza honetan ezinbestekoa iruditzen zaigu herriko ondare elementu guztiak identifikatzea eta horren ostean aipatu helburuak erdiesteko asmoz estrategia egokia garatzea Getxo mailan. Arestean ere, herrian geratzen zaizkigun bazerriek eratzen zuten eta eratzen duten ondarea balioan ere jartzea proposatu izan dugu, besteak beste. Uste dugu ondare elementu asko dauzkagula herri honetan, modu ezberdinetakoak eta ezaugarritze ezberdinak dituztenak, baina guztiak direla garrantzitsuak. Eta bide horretan ere ezin dugu ahaztu Galeako gotorlekua. Gure herriko historiaren eszenatoki nabarmena izandakoa, mozioan azalduen bezala. EH Bildutik askotan faltan izan ditugu, alde batetik kasu honetan gotorlekua fizikoki babesteko saiakerak, eraikina birgaitzea edo eraikinaren inguruan egokitzeko lanak, ez? Beste alde batetik faltan izan ditugu ere, bertako historia herritarren eta bizitarien artean zabaltzeko lan handiagoa egitea, inguruan panelak ezartzea, informazio guneak ezartzea, daukan balio historikoa zabaltzeko asmoz. Edota ondare bilbide gidatu gehiago antolatzea inguru horretatik ere. Gure herriaren historiaren adierazgarriak diren lekuak, espazioak, historia asko hobeto kudeatu behar direlakoan gaude.
urtetan izandako kudeaketa ezari erantzuten diote zenbait elementutan izandako kalte fisikoak, zenbait ondatze, eta kontu zibili behar dugu izan ere denboran zehar ondatze fisiko horiek gure herritarren memoriaren ondatze bilakatze ere izan daitekelako. Horri aurre egiteko bidea uste dugu inbertsio publikoa dela, borondate politikotik eta ikuspegi kultural historikotik eratorri izango den inbertsio publikoa. Uste dugu horretarako euskal instituzioek zen Euskal Herrian ondarearen inguruan ari diren entitate ezberdinen arteko elkarlana bidea izango dela, baita horien guztien implikazioa eta jakintzan ere. Punta Begoñan argi geratu den bezala eredu hori ezinbesteko izango da, gure herriaren gainerako ondare elementuak ere berreskuratzeko, balioan jarri eta jendartean zabaltzeko. Harrigarria egiten zaiguna mozio honetan, bada Alderdi Popularrak ondaren aldeko honako mozioa egitea. Izan ere, Punta Begoñari herri honetako ondarearen babesaren adierazgarririk handiena babesa ematerako orduan, etengabe traba jarri izan dizkiozue, are gehiago proiektuarekin aurrera egin dezan, eseskoa ere bozkatu izan dituzue finantziazio batzuetan, beraz zaila egiten zaigu ulertzea zergatik mozio hau eta Punta Begoñari babezik ez ematea adibidez. Beraz ez dugu ulertzen zuen mozioaren helburua zein den, baina uste dugu ere honen atzean susmatzen dugu agian badagoela hor kutsu espainolista bat, ez? Eta hori ere zabaltzeko aitzakia ere badala honakoa. Izan ere, aldarrikatzen duzu emozioan zehar, Galea gotorlekua Espainia rondare historikoa dela, argi gera dadila badazpadan ere. Imaginatzen dugu gotorlekuaren izaera espainola aldarrikatzea izango dela emozionen zuen funtza nagusiena. Bestela ez dugu lertzen zergaitik hau aurkezten duzuen, eta beste Punta Begoña bezalako elementu ondare o elementu garrantzitsuei edo proiektuei ezetz esaten diozuen. Bai, ondarearen kontserbazioaren alde gaude, eta horrela adierazi izan dugu Punta Begoñaren proiektua finantzak eta babesten dugun bakoitzean, ekintzekin demostratu dugu, ekintza lotesleekin eta ez mozio testimonialekin, hemen planteatzen duzuen bezala, baina bagaude Getxoko eta Euskal Herriko eta munduko kontserbazioaren alde. Ez ordea mozione gure ustez eskutatzen den, azaltzen den nazionalismo espainiarraren kutzuaren alde. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek? Jaki Gamero? Eskerrik asko alkate jauna. Joseba, ez dut ulertu zein den gobernu taldearen jarrera zehatza. Ez dakit alde bozkatuko duzuen, diru laguntza eskatuko duzuen Punta Begoñarekin batera, ez dut ondo ulertu, ez dakit zein den zuen helburua, ez dakit. Guk bai, eskatzen duguna hauze da. Aurreratu nahi gara, badakit datuak hor daudela, eta aurre proiektu bat zegoela, Galeako gotorlekuarentzat, baina Galeako gotorlekoa gure erantzukizuna da. Izan ere, zuzkidura publikoa da, historikoa da, eta gurea da 1957tik eta gero eta suntzituago dago. Beraz, esan genezake, aurreko urtean galdu genuela aukera bat dirulaguntza hori lortzeko, agian galdu genuen €1.000.000 zenbatekoa dirulaguntza horiek ez eskatzen. Ez dakit jasotzeko aukera genuen, baina ez genuen geure burua aurkeztu. Beraz, ez ginen saiatu ere egin. Punta Begoña balioan jartzea, bale, oso ondo, 12 milioi aurre ikusi dira proiektu horretarako, eta niretzat jolas bat da, eta igogailuak besterik ez ditugu ikusten, bai, balioan jarriko dugu, baina 100 urteko historia da, eta gotorlekuaren historia erdiarokoa da, eta abentura anitz gertatu dira bertan. Ez ditugu konparatuko Punta Begoña eta Galeako gotorlekua, baina guk hori balioan jarri nahi dugu, eta EH Bilduri bai, harro nago. Getxoko ondare, kultural, historiko hori Getxon dago, eta funtseskoa guretzat ez da hori funtseskoena, baina harro gaude horretaz, bai, noski. Eta ez dugu Punta Begoña babesten? Guk ez dugu babesten 12 milioi gastatzea Punta Begoñan, ez dugu esaten bati kendu behar saionik besteari emateko, baina guk eskatzen duguna da hori konpontzeko, balioan jartzeko Galeako gotorlekua, izan ere zuzkidura publikoa da, eta hori jar dezakegu herritar guztien zerbitzura. Mila esker.
Joseba Arregi. Argituko dut, agian ez dut argi esan lehen. Agian zoratu naiz horrekin gauza asko esan nahi direlako, baina konplexuak dira. Eta batzuetan, zaila da horiek ondo argi eta modu ulergarrian esatea. Beraz, bai, esan dut horren alde egiten dugula. Aurten, diru laguntza horietan aurkeztuko gara, horiek eskatuko ditugu, galeria horiei dagokienez, hau da Punta Begoñako galerientzat, ez delako erraza dokumentazioa prestatzea, hau da, asko lan egin behar da, eta langileak egon behar dira dokumentazio hori prestatzen, eta ez ditugu hainbeste baliabiderik aldi berean bi proiektu aurkezteko, sondiak direlako biak, eta diru laguntza hori ez da eunekoa, beraz, beste baliabide batzuk behar ditugu mahaiaren gainean, eta oraindik horiek ez ditugu eskuragarri, beraz, esan dut horrez gain, aurre ikusten dugula Galeako gotorlekua balioan jartzea etorkizunean. Ondo, ateratzen bada, Galerias Punta Begoña deritzon proiektuaren barruan. Ez dakit dokumentazioa ikusi duzuen, galeria horiek balioan jartzeko, baina bertan agertzen da kostalde osoa hartzen dela barne, eta bertako elementu guztiak hartzen direla barne. Beraz, Punta Begoña galeria horien proiektuan asko ikasi dugu eta jakin izan dugu zer egin behar den eta zer ez den egin behar balioan jartzeko. Beraz hori da gure proposamena ekitaldi honetarako, baina horrek ez du esan nahi etorkizunera begira beste gauza batzuk egingo ditugunik edo diru laguntzak eskatuko ditugunik Galeako gotorlekua diruz laguntzeko, baina sustapen ministerioari eskatuko dioguna oraingoan Punta Begoña galeria horiek berreskuratzeko izango da. Ez ditugu 12 milioi gastatu esan duzun bezala, baina argi dago 8 milioi oraindik ez ditugula gastatu. Hasieran 3 milioi izan ziren, gero 1 milioi bat izan ziren urtean, baina proiektua atzeratuta dago, beraz uste dut agian 4 milioi euro gastatu ditugula momentuz. Eta gauza bitxi bezala esan nahiko nuke Galeako gotorlekuaren garaia ikusita, Bizkaiko Foru Aldundiak egin behar zuen defentsa eginkizun hori. Datu historiko bat besterik ez da, mi esker. Bestela, bozketa batzen gara, mozioaren alde, guk Getxo eta Alderdi Popularra, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta Ciudadanos, aurka, EH Bildu, beraz, hori txira geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara, Hirurogeita laugarren puntuan izuzen, guk udaltaldeak osoako mozioa, Falcianiren atxiloketaren gainekoa. Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. El 4 de abril 2018ko apirilaren 4an, jakitera eman zen Auzitegi Nazionala estradizio eske berria aztertzen zebilela Falciani herritar frantses-italiarraren aurkakoa. Estradizio eskea Suitzak egindako nazioarteko atxiloketa aginduaren ondoriozkoa da, eta dirudienez, 5 urteko kartzela zigorrari lotuta dago. Falciani zerrenda delakoan jakinarazitako datuak direla eta. Egitate berdinengatik Auzitegi Nazionala 2013ko maiatzaren 8an adierazi zuen Espainiak desegokitzat jotzen zuela estradizioa gauzatzea. Pertsona horrek askatasunaz gabetzeko zigorra jaso du dagoeneko egitate horiengatik. Alabaina, hilaren 4an berriz atxilotu zuten eta biharamunean askatu, zaintzapean eta dagozkion kautela neurriak hartzeko baldintzarekin. Hori guztia fiskaltzak egindako kartzelazkearen kontra, haren estradizioaren inguruko erabakia hartu arte. Mundu osoan da ezaguna Falciani zerrenda delakoa banatzea egosten baitzaio hau da. Suitzako HSBC bankuko bezeroen zerrenda, zeinaren bidez hainbat herrialdetako zerga, ieslari jasarri. Ez ezik, beste zenbait delituei, besteak beste terrorismoari lotutako banku eta finantzadatuak ere ezagutu ahal izan dira. Suitzako filialeko 203 herrialdetako 106.000 bezerok dagozkien ogasun publikoei 100.000 milioi dolar baino gehiago eskutatu zizkieten. Espainiari dagokionez, HSBCko 700 zerga ieslari ingururen zerrendan politikari ezagunak zeuden, baita bankariak zein enpresaburuak ere ala nola botin eta masabeu familiak. Paradiso fiskalen sarea espazio opakoa da, fortuna handiak, inbertsio bankua eta bide horretatik zergak ordaintzea saihesten duten korporazioen kopuru handia mesedetzen dituena. Mota guztietako errentak eskutatzea albidetzen dute, delituen ondorioz sortu direnak barne. Zenbait GGK
adierazi dute 2013-tik 2014ra 154 igo zela enpresa handiek paradisu fiskaletan duten filialen kopurua. 2014an bakarrik, Espainiak paradisu fiskaletan egindako inbertsioak guztira 2.063 milioi eurokoa izan zen, alaber, IBEX 35 osatzen duten 35 enpresetatik 17 daude sozietate zerga ordaintzen Espainian. Hala eta guztiz ere, Suitzako justizia Falcianiren atzetik dabil informazio sistemetan aditua eta HSBC bankuko langileoia dena. Hala, gure ordenamendu juridikoan onartezina den moduan dabiltza banku opakutasuna defendatzen. Izan ere, bertan ez dago jasota, ondasun juridiko babestu gisa banku erakunde batek delitu gileen nortasuna eta euren eragiketak gordetzeko duen eskubidea. Estradizioi dagokienez gaur egun dagoen egoera politikoak ezin du prozeduretan eragin. Kasu bakoitza banaka baloratu behar baita. Falciani zerrendak paradisu fiskaletan zegoen dirua berreskuratzea eragin zuen. Espainiako historian inoiz izan den berreskurapenik handiena hain zuzen ere. Hala eta guztiz ere diru hori erregularizatze aldera ogasun ministroak amnistia fiskala bultzatu zuen eta ondorioz, iruzurraren guztizko zenbatekoaren 3% eta 10% artean soilik berreskuratu ahal izan zen. Nola nahi ere zenbateko hori 300 milioi euro baino gehiago izan zen ogasun publikoarentzat. Bidezkoa da esatea Falciani zerrendan jasotako informazioak azken hamarkadetan iruzurraren aurka eginen borrokarik handiena albidetu zuela. Gauza bera gertatu zen Frantzian eta Ameriketako estatu batuetan emandako informazioari esker delitu horien aurkako borrokan operazio eraginkorrak egin ahal izan baitituzte. Besteak beste, Hervé Falcianiren balizko estradizioa gaitzesten dugula jakinarazi nahi dugu. Legea betetzen laguntzez gain, ustelkeriaren aurka salaketen lekukoak babesteko formula juridikoak idazten ere lagundu baitu. Espainiako gobernuak babesik handiena eskaini behar dio Falcianiri. Zuzenbidezko estatu sozial eta demokratikoaren lehentasuna hauze izan behar da. Delitu diren edo izan daitezken egitateak zaindatuak agintariei jakinarazten dieten pertsonak defendatzea. Horren bestez, zerga iruzurra eta ustelkeria delituen salatzaileak babestu behar dira naita ez. Baita delitu horiek jakinarazteko mekanismo seguru eta konfidentzialak bermatzea ere. Egungo araudiak herritarren parte hartzea barne hartzen duen bete beharrak ezartzen ditu progresiboki. Hortaz, ezin daiteke bete beharra betetzea zigortu. Hori guztia dela eta Getxoko udalaren osoko bilkurari honako erabaki proposamena aurkezten diogu. Bat, zerga iruzurraren eta IESaren aurkako borrokan Espainiako agintariekin kolaboratzaile den Falcianiren egoeraren inguruko kezka saldu nahi du Getxoko udalak. Gaur egun aurre egin behar diogun arazo larria da borroka hori eta estradizioaren aurka gaudela jakinarazi nahi dugu. Bi, Getxoko udalak konpromisoa hartzen du zerga iruzurraren aurkako borrokan zenbait neurri bultzatzeko eta iruzurrean naiz ustelkeria salatzen dutenen babesa areagotzeko, honako neurri hauek besteak beste. Enpresa zein fortuna handien iruzur, IES, naiz, saieste fiskalen eta kapitalen zuriketaren aurka borrokatzeko baliabideak areagotzea. B. Erakunden koordinazioa bultzatzea, harmonizazio fiskala lortzeko eta banku sekretu amnistia fiskala zein pantaila sozietateak ezabatzeko helburuekin. Beti ere zehapen neurriak hartzea albidetuz. Hala badagokio. C. Zerga iruzurra eta ustelkeria delituak salatzen dituzten pertsonak eraginkortasunez babestea arautzea, salaketa konfidentziala edota anonimoa egiteko bideak barne, hau da, ez egotea inolako errepresaliarik salatzaien aurka. Mila esker. Beste norbaitek? Santiago zain? Esker. Bai, Ciudadanos udal talde politikoan aldetik zuzenketa bat aurkeztu nahi du. Beaz, irakurtzeari ekiten badiozu. Sería una enmienda de sustitución para el... Ordezteko emendakin bat izango litzateke lehenengo puntuarentzat, beste guztia berdin geratuko litzateke. Lehenengo puntua, Getxoko udalak guztiz aurka dago iruzurraren eta zerga saiestearen aurka. Eta hori zehatuko du. Horrez gain, konpromisoa hartzen du horren aurka egiteko berezkumenekoak diren esparru guztietan. Matea, ez hitza baietza, Paula Mieba. Bai. Emendakinak gehitzekoa izango balitz, ondo irudituko litzaiguke, izan ere ekarpena interesgarria izango litzatekeelako mozioan, baina ordeztekoa dela mantentzen duzu?
Bai, horrela idatzi dut eta horrela aurkeztu diet beste taldei. Beraz, guketik uste dugu mozioaren izaera aldatzen duela eta kasu zehatz horren inguruan hitz egiteari usten diola. Beraz, proposamena ukatzen dugu. Mozioa aurkeztua izan den bezalarekin jarraitzen dugu, eztabaidarekin norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, hoxe da momentua. Ibon Rodríguez. Guretzat, mozio honek borondate oso onara guztien da, baina egia esateko eraginkortasun gutxi. Eta ez eraginkortasun gutxi mozioek duten eraginkortasuna, baizik eta zeini zuzentzen zaie zer eskatzeko, hor datza bere eraginkortasun gutxi. Hala ere gu babestuko dugu, guztiz ados gaudelako mozioarekin, guztiz kontra gaude paradisu fiskaletan, eta udalbatza hau ere kontra dago paradisu fiskalen, naizta hemen adostu ziren neurriak udal gobernu taldeak hartu ez duen, baina udalbatza hobe paradisu fiskalen kontra dago. Baina eraginkortasun gutxi ze, jakin badakigu zerraiti Suitzak nahi du Falciani bere ganatu berriro. Azken finean, Falciani kolokan jarri du Suitzaren barne produktu gordinaren produktu izarra, nola betzateko, osea, sekretupeko banketzea eta paradisu fiskalen nola beteko bidea, ez da? Eta eraginkortasun gutxi, ze Espainiako gobernuari iruzur fiskalaren kontrako neurriak arditzala, hori bai dela, ez dakit, aseria oiotegiaetan sartzea dolako zerbait. Ze Espainiako gobernua eta gobernuan dagoen alderdiak oso lotura estua dauzka Suitzarekin. Edo bestela galdetu, Granadosi edo Barcenasi abernu daukaten dirua gordeta edo nondik atea duten diru hori. Baina ezke Espainiako gobernuak ere amnistia fiskalaren arduraduna da. Beraz, Espainiako gobernuari eskatzea iruzur fiskalaren kontrako borroka, nola ditzateko, Ciudadanos taldeak aurkeztu duen emendakina bezalakoa da. Itxutxak. Zein erakunde esango du ez dagoela iruzur fiskalaren kontra? Santiago eskatzen zuen bezala. Esan behar dugu, guztiek esango izute hori. Baina gero kontua da gero gauzak egitea, eta hor Santiago ikusi zaizu zela nahi zenuen zuk gauza batzuk aztertzea, Falciani izena kentzea, eta hor itxutza jartzea, baina segir ezagun Espainiako gobernuak eta dituen gauzekin aztertzen edo. Gero Espainiako gobernuak oso garri dauka, kasu honetan Falciani truke bat izango dela. Falciani nahi du Espainiako gobernua Falciani entregatu ia horrela lortzen duen Suitzak entregatzea IES politika egiteagatik, IES egin behar izan duten bi politikariek, Marta Rovira eta Ana Gabriela zuzenean, hori da Espainiako gobernuan nahi duena. Beraz, beraiei zerbait eskatzea, eskadi ezagokegu, baina ezer gutxi espero ezakegu, baina ezke gero ere, udalari eskatzen dizio gauzak, eta guk udalarekin azken aldi honetan badokagu pizkat susmoa belargatzean. Jakin badakizuelako, ari garela azken aldi honetan, udalerri jabari atzematigatiko tasaren inguruko galdera batzuk egiten, eta, karo, udalak esango izue, iruzurraren kontra borroka itzen duela, eta urten horretarako aurrekontu bat dagoela, eta kontratatuko dutela enpresa bat, baina, justo tasa hau, enpresa hondiek ordaintzen duten tasa hau, eta galdetzen diogunean, ogasun zinegotziari, zein da Red Elektrika Espainolak daukan sarea getxon ez daki, ingenierari galdetu behar diogu, galdetzen diogunean zein da Euskaltele daukan sare luzera ez daki ingenierari galdetu behar dio, eta galdetzen diogunean zein da Movistarrek dakan sare adibidez ez daki ingenierari galdetu behar dio. Eta ingenierari galdetuta hilabete bat pasa eta oraindik ez dakigu, eta datu horiek oso garrantzitsua dira, tasa hau zeintzuk ordaindu behar duten jakiteko, adibidez, eta oso garrantzitsua dira, tasa hemen egon daiteken iruzurra aztertzeko. Eta udalonetako ogasun sailak ez dauzka datu horiek. Beraz, saila egiten zaigu, naizta beraiek baietzezan, saila egiten zaigu horren aldeko konpromiso hori beteko duten esatea, edo eskatzea, ez dakizen olako eraginkortasun izango duen. Karo, gero aztertu behar dezakegu tasa hau nortzuk ordaintzen dute. Eta hori ere garrantzitsua da. Tasa ordaintzen dute Euskaltel, Orange, Movistar, Gas Natural, Endesa, Iberdrola, Red Eléctrica Española, Vodafonek ez. Vodafonek ez du ordaintzen,
agian ez duelako inolako bezerorik Getxon, edo agian inor ez delako konturatu Vodafonek ordaindu beharko lukelako tasa hau, eta ez duela ordaintzen. Beraz, mozioarekin, ados, Faltzianek egin duena, ados, paradisu fiskalen kontra, ados, Espainiako gobernuari horren zerbait eskatzea? Bueno, eskatu ezakegu, baina berdin dio. Eta udal gobernu honekin zalantza handia dauzkagu ikusitakoaren arabera. Baina hala ere gu babestuko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Teresa Escalante. Buenas tardes. Arratsalde on guztioi. Nik uste dut moziotik aldendu garela, apur bat, eztabaida aldendu dela, baina hala ere guk uste dugu, guk Getxok ez dakiela noraino doa zen udalaren baliabideak, ez dakit hori den edo ona ekartzen dizkigun guri ez da dagozkigun gaiak, baina hala ere mozioaren alde bozkatuko dugu. Izan ere, uste dugu bidezkoa dela eta justiziakoa bestu behar duela hori, eta Falkenik aipatutako jarduerek ez dutela merezi babesik. Izan ere, zerga saieste eta kapital zuriketaren zereak izan direlako. Eta estradizio eskaera bat egin zen bere aurka. Beraz, ez dakigu zein den fiskaliaren jarrera aldaketa honen arrazoia, egoera berbera delako, eta posiblea da motivazio politikoak orain beste batzuk izatea, baina kezkagarria izango litzateke kasku horretan arrazoi politikoak izatea horren atzean daudenak. Hau da, estradizio honen aurka egon daitezkenean, azkenean estradizioa burutzen bada. Esan bezala, alde bozkatuko dugu, adierazitako salbuespena hor dagoen arren. Mila esker. Paula Mieba. Eskerrik asko, lehenik eta behin, bi parte hartzaileei, eta esan behar dut ez ditugula minutuak hartu nahi osoko bilkuran, baina Euskadiko Ezkerrak proposamenik egin nahi badu eta minutuak hartu nahi baditu osoko bilkuran, prest egongo gara erantzuteko, baina eskerrik asko alde bozkatzeagatik eta Bilduri esan nahiko nioke eta gogorarazi nahiko nioke, bai, agian zalantzak ditugula horren inguruan. Ez dakigu zein den edo zeintzuk diren osoko bilkuraren jarrerak, baina 2016an proposamen bat ekarri genuen zuekin eta Alderdi Sozialistarekin eta Oxfam, Intermon Oxfamen eskutik zetorren, eta Getxo paradisu fiskalik gabeko lekua aitortzeko eskatu genuen eta EAJak aurka bozkatu zuen. Beraz, esan dezakegu EAJak bi talde dituela eta bakoitzak iritzi bat daukala. Proposamen honek zentzu berbera dauka eta gogorarazi behar dugu paradisu fiskalak existitzen direla oraindik ere eta Getxon gauzak egin ditzakegula eta horregatik proposatzen dugu gure iritzia adierazteko, argi geratzeko Falkeanik egindakoa kasu bat baino ez dela, baina babestu nahi ditugula iruzurra salatzen duten pertsonak eta zerga iruzurra sustatzen duten sistema guztiak salatzen dituzten pertsonak babestu nahi ditugula. Eta guk eskura daukagun neurri guztiak sustatuko ditugu. Beraz, eskerrik asko alde emandako bozka guztiengatik. Mila esker. Euskara bazten gara, mozioaren alde, guk Getxo, EH Bildu, abstentzioak, parkatu eta Alderdi Sozialista, abstentzioak, Jeltzaleak eta Ciudadanos aurka, Alderdi Popularra, beraz, honetxita geratzen da mozioa, eta Koldo Iturbek eskatu ditza Jeltzaleen boskaren zentzua azaltzeko. Bai, hartzatean guztioi, jakin badakigu proposamena zabaltzen ari dela estatu mailako erakunde ezberdinetatik, jakin ere badakigu Podemos ari dela estatuko legebiltzarrean galdera bat zuzendu diola gobernuari honen inguruan, galdera bat eta proposamen bat, eta guk uste dugu hori dela foro egokiena gai hau tratatzeko.
Ez dakigu zer nolako eragin izan dezaken hemen, lehengo Bilduko ordezkariak aipatu duen moduan, Getxoztarren edo udal honen erabakiak, eta uste du hori dela erabili behar delakendan foroa, eta horretik abstenituen gara. Eskerrik asko. Urrengo mozioa arbasten gara, 75. puntuan, guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Getxoko komun publikoen egoerari buruzkoa. Kike Prada, zure da hitza. Eskerrik asko. Moción guk Getxo relativa... Guk udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxoko komun publikoen egorari buruzkoa. Guken ustez, komun publikoak funtsezkoak dira herritarrentzat. Uste dugu udalerriko bizilagun guztiok eta udalbatzako kide guztiok dugula iritzi hori. Gure iritzian lehentasun bat da, instalazio horiek erabilera eta funtzionamendu egoera honean egon daitezen lan egitea. Eta horrela, zerbitzua ustea edo zerbitzu eskasa ematea galaraztea, komunak egoera kaskarrean egoteagatik. Erabiltzaileek, Getxoko bizilagun izan edo ez, behin baino gehiagotan esan diguten gauza bat da. Gukek hala dela ikusi du, azken urteetan egindako jarraipenari esker, konponketa eta interbentzioak ez dira egin edo gehiegi berandutu dira. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko udalbatzari. Bakarra, Getxoko udala komun publikoen mantentzelan hobetzeko plana egitea onetziko du. Udal zerbitzu teknikoek definituko dutena. Beti ere, instalazioak egoera honean mantentzeko eta egin beharreko jarduketak azkar eta ondo egin daitezen, intzidentziak zein egunetan gertatzen diren gora behera. Gai honetan ados gaude, bai, beharrezkoak dira zerbitzu horiek eta beharrezkoa da komun publikoak hobetzea, baina egia da jarduteko plana abian dagoela eta uste dut partekatu egin dugula zuekin eta alderdi politikoek horren berri daukazuela. Horrez gain, jakin badakigu eskaera batzuk egin dituztela herritarrek horiek handitzeko eta nik uste dut adostu egin dugula neurri batean eta adostu dugu elementu horiek ordeztuko direla, hau da Labola hondartzan eta Rigunagoko pasealekuko elementuak instalazio berriekin ordeztuko dira, jadanik ez direlako erabiltzen eta jadanik idazten ari gara daudenak egokitzeko proiektua, hain zuzen ere Bizkaia zubiaren inguruan daudenak eta aurreikusi egin da horrez gain gaur egun areetako hondartzan dagoena ordeztea. Eta hori da existitzen direnei dagokienez aurre ikusi dena. Eta azkenengo batzordean, esan genuen bezala, aztertzen ari gara San Nikolas plazako komunak berrikustea eta birmoldatzea egintza bandalikoen aurka babesteko. Eta mantentze lan zorrotzak eskatzen dituzte komun horiek eta batez ere horrela da behar bezala erabiltzen ez direlako edo egintza bandalikoak egoten direlako. Eta nik uste dut denon lankidetza beharrezkoa dela eta beste herritarrak sentsibilizatu behar ditugula instalazio publikoak ondo erabil ditzaten batez ere gero etorriko den pertsona horretan pentsatzen eta hori nik uste dut zen ona besterik ez dela eta nik uste dut horiek azpimarratu behar ditugula kontzientziatzeko eta horrela gure zerbitzuak kalean dauden komun publikoak jasangarriak eta iraunkorrak ere izateko ekonomikoki. Beraz, hori hobetzeko lanean jarraituko dugu eta horregatik, horretan ari garenez, abstenituko gara. Raquel González, zure da hitza. Muchas gracias. Eskerrik asko, arratsalde on guztioi, badamaramagu denbora bat pentsatzen, usoko bilkura honetan errepaso bat egiten zaiola Getxoko alderdi popularraren lanari pleno bakoitzeko mozio bat edo bi errekuperatzen dituzte gureetatik beste talde batzuk berriz eztabaidatzeko hirura ere iritsi gara osoko bilkura honetan. Normalean beste udal talde bat izaten da gure mozio gogorarazteaz arduratzen dena, baina hori gutxieneko da aurreko plenoan ere hitz egin genuen. Gauza ez da kopiatzen gaituzten, gauza da zergatik kopiatzen gaituzten. Eta gauza da, gobernutaldeak ez duela ezer egiten eta horixe da. Arrazoia komunen kontu honekin ari nintzaizun entzuten, Joseba hementxe ditut beste osoko bilkuren aktak, ez gai hau jorratu dugunean, bata 2009koa. Urte hartan Joseba Arregik ere esaten zuen, nik ere partekatzen dut komun horiek jartzeko beharra, baina 2009tik dago
abian proposamen hori. 2014an gauza bera, bai, partekatzen dut beharra komun horiek izateko, baina aurrekontuak 2016 gauza bera. Uste dut 2009tik 2016ra izan duzuela denbora aurrekontuetan sartzeko hori, ez, benetan nahi bazen duten. Askotan ematen dit sensazioa, hitzak besterik ez direla, ez, hor kajoi batean sartzen dituzuela, eta kito, eta hori gertatzen ari da komunei buruzko mozionekin, eta ikusita ze progresio jarraitu dugunez, segurunik 2020an gogoraraziko diogula berriz ere Arregi jaunari, komunak hor daudela zure buruan, baina horretxe geratuko direla, baina ezin direla horrutzi, kalean jarri behar dira, besterik ez. Kike Prada? Eskerrik asko. Bi ohartxo egingo ditut azkar, argi dago, lehen ere beste mozio batean egin dugu, gu getxo 2005-tik dago hemen, egia esan jendearen beharrak egunerokotasuna dira, egunerokoa dira, eta hau premia bat da. Gehiago orientatzen dugu mantentzen lanetara, ez? Josebarekin ados gaude, ez? Gai batzuetan, puntu konkretuetan ados gaude, ez? Ze jardun egon behar diren. Baina zentratu nahi dugu mantentzen lanetan, ikusi dugulako rutsuneak zeudela, gabeziak zeudela. Inoiz egin izan dugu komentarioren bat, ez? Batzordeetan, ez dakitu urtarrilean edo otsailean izan zen, ez? Bitarteko batzuk jartzea mantentzen lanetarako. Gu getxon bizi gara, egin dugu jarraipena beste gauza batzuena, eta azterketa ondo egin duzu, ez da? Bai, agian bat egingo dugu zuekin, ez? Premia horiekin, eta gobernu taldean animatu nahi dut, gauza detektatuta dugu, premia hor dago, jartutea besterik aurrera egitea besterik ez da geratzen, eskerrik asko. Beste norbaitek? Maite Raiza? Bai, gu ados gaude mozioarekin, getxon dauden komunak egokitzapen bat behar dute, beraien egoera kaskarrak askotan kexuak eragin bai dute. Gainera ezin dugu ahaztu udalak sustaturiko aurtengo aurrekontu prozesu parte hartzailean herritarrek komun gehiago jartzeko eta denak hobetzeko eskaria egiten zutela, eta gobernuak begi onez ikusi duela eskaera. Bozkatuenen artetik hautatu egin bai du. Hortaz, espero dezagun epertainan auzoetan komun publiko berria jartzea eta egun daudenak behar bezala zaintzea. Kike Prada, Eskerrik asko, una puntualización, insisto. Ohar txiki bat, argi dago puskatzen dena konpondu egin behar dela, ez hori ez da parte egitza kontu bat hori egin behar da denboran eta moduan, ez da? Badakigu prozesu parte hartze prozesuetatik ateratzen diela gauza hauek, baina gu mantentzen lan eta zari gara horrexegatik, azken finean konponketa lanak eta mantentzen lanak ez direla parte hartze prozesu baten zati, baizik eta egin beharreko zerbait. Beraz, bosketa batzen gara. Mozioaren alde, guk getxo, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak onesten da onetzi eta geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 76. puntuan dagoen mozioari hain zuzen, guk udaltaldearen mozioa, takilen eta autokarabanen gainekoa. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkateuna. En julio de 2015ko uztailean gure udaltaldeak alkatetzari zuzendutako proposamen bat erregistratu zuen hondartzaguneetan takila batzuk jartzeko 2 helburuekin. Bata, hondartzara garraio publikoan edo bizikletaz doan jendeak bere gauza guztiak areara jaitsi beharrez izatea, eta 2, uretan sartzeko unean segurtasuna bermatzea eta hondartzetan lapurreta gutxiago izatea. Hala uste dugu, autoa ez den garraio alternatiboa bultzatuko litzatekeela, trafiko eta kutsadura gutxiago egongo lirateke, eta hildo berean 2016ko maiatzean osoko bilkuran Peperen proposamen bat eztabaidatu genuen takilak jartzearen alde. Honetxe egin zen, oraindik ere uste dugu takilak jarri beharra dagoela, herritarrek eskaerak edo erreklamazioak egin arte itxaron gabe. Aurrera hartu behar dugu gure udalerria adeitsuagoa eta jasangarriagoa izan dadin. Horrexegatik 2016ko uztailean eskatu genuen getxon autokarabanen aparkaleku bat ipintzea. Eta onartu egin zen oposizioko talde guztien aldeko botoekin.
Gobernu taldeak esan zigun ez ginela itzendariak izango getxon, eta guk ez dugu alakorik nahi, eta bazirudiela ekimen pribatu bat martxan zegoela autokarabanen aparkaleku bat jartzeko. Arrezkero ez dugu ezer jakin, eta autokarabanaz bidaiatzen duten pertsonen foroetan eta Getxoko udalaren webguneko turismo atalean, ez da geri gure udalerrian erabilera honetarako egokitutako aparkalekurik dagoenik. Ulertzen dugu, duela 2 urte itxarona izatea ekimen horrekin lehiarik ez sortzeko. Baina martxan jarri ez dela ikusita, uste dugu une egokia dela udalbatza honik kasu egiteko eta Getxoko turismo jasangarria hobetuko duen ukimena abiatzeko. Uste dugu erantzukizunez ahalegin bat egin behar dela honelako keinu txikiekin udalerri adeitsuago, hurbilago, jasangarriago eta inklusiboagoa sortzeko herritar guztiontzat. 2 aukerak onartu zituen udal honek. Beraz, erabaki proposamena ekartzen diogu udalbatzari. Bata, Getxoko udalak takilak jarriko ditu Getxoko hondartzetan 2016ko maiatzeko osoko bilkurako erabakia gauzatuz, eta 2 Getxoko udalak lehenbailen jarriko du martxan autokarabanen aparkalekoa egiten denean Getxoko udalaren webguneko turismo informazioko atalaren barruan sartuko da. Beste norbaitek? Oier Iturralde, zure daitza? Bai, eskerrik asko, arratsalde on guztioi. Guk baiezko bozka emango diogu mozio honi, naiz eta kontraesan batzuk sortzen dizkigun. Alde batetik mozioaren beraren aurkezpenean gauza biak nahaztea purat nahazgarria iruditzen zaigu, baina helburua bera ondo deritzogunez helburuari baiezko bozka emango diogu, naiz eta berriro diot gauza ezberdin bitaz ari garen, albatetik takiak, bestetik furgonetak. Eta kontraesanak ere sortzen dizkigu bestetik autokarabanen inguruan. Ze guk garraio pribatua ez dugu lehen ezten turismo bezala. Bai garraio jasangarria, bai beste turismo eredu bat, baina ez dugu uste garraio mota hau jasangarriena denik. Onartzen dugu horrek ere kontraesanak sortzen dizkigula, gure inguruan eta guk ezagutzen dugun jende askok erabiltzen dituelako, eta uste dugulako hori ere nolabait bermatua behar den puntu bat delako, eta iruditzen zaigu badela hau gai bat, benetan aztertu behar duena Getxoko udalak, eta irtenbidea eman behar diona, berriro diot kontraesanak sortzen dizkigu, baina uste dugu mozioaren beraren asmoa ona dela, eta horregatik baiezko emango diogu. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek? Raquel González. Gracias, señora. Eskerrik asko, alkade jauna. Badaramat denbora bat pentsatzen, bueno, lehenoko sarrera berbera, errepaso bat egiten ari dela gure mozioena, eta berriz maitzen dut, eta zergatik errepikatzen dira mozioak, eta orain ere lehenoko kronologia bera egingo genuke. Honekin, are atzera gogoaz, lehen 2009 hitz egin dugu, komuneko gaiarekin, gai hau 2007tik dator, mozioak dio 2007an turismo bulegoak baloetxe zuela gaia tal hau eta hau. Gobernu taldea 2007an bazuen autokarabanen gaiaren berri, garai hartan beste pertsona batek entzun zuen, baina hortxe dago 2011an berriz ados zeuden, autokarabanentzako aparkalekoa jarri behartzelako, baina bazen ekimen pribatu bat eta ez zuten nahi horrezkoa sartu. Baditugu beste gauza pribatu batzuk, haurtzaindegiak, piztinak, iregirelokoak, ez da ezer gertatzen, 2 gauza daude, ez da horre eskua sartzen, baizik eta 2 gauza desberdin dira. 2016an berriz ere hortxe dugu udalbatzan osoko bilkuran gai bera, eztabaida gai, eta 2018an berriz, eta berriz izango du 2020an, ez da posible. Behin eta berriz jo behar badugu mozio zaharretara ez delako ezer egiten, horrek esan nahi du zerbait ez delari egiten, eta are gehiago onartuta badaude, ematen du impresioa, onartzen dituzuela denbora pasa bezala. Ez baduzu eginteko asmorik, esan argi eta garbi. Ez da ezer gertatzen, hemen gaude iritzia emateko, baina baiezkoa bozkatzen bada, edo bideratzen badira, onartu egin behar dira, eta aitzakia baldin bada aurrekontua, 2007tik 2018ra, 2009tik gainituena baino aurrekontu gehiago daude, eta udal talde hau beti egonda irekita,
aurrekontuak tratatzera, urten ere berretsi dugu, eta irekita jarraitzen dugu komunentzat, takilentzat, autokarabanentzat, eta behar denarentzat. Eztabaidatzeko prest gaude, eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, oierregaz gauzaren bategaz bat etorrita, gaien inguruan batera joan behar da ben, beste sepaurite hori lokesea, gure erantzuna emongo dugu. Eta lehenengo akordio puntuari dagokionez, esan genkena da, ointze berton getxolanen ekintzaile bategaz gagozala takila proiektu baten inguruan lanean, beraz, 2015ko udako mozinoan esan genduan lez, ekintzaileak dagozan enean gu ez gara erditik sartuko, baina bai lagundu eta babesa emon, horregaitik eurekaz gagoz dagoneko lanean. Eta bigarren akordio puntuari dagokionez, egia da 2015ko udako autokarabanen inguruko mozinoan esan genduala ekintzaile batzuk egozala horretan lanean, egia da azkenean ez da bela egin proiektu hori, euren proiektua beste norabide bat hartu dagoelako eta badagoz lanean. Eta beraz oraintze bertan esan genkena da, ekintzailik erek ez dagoan enean, aztertu genkezala aukerak, noiz kudeak eta ereduak hainbat eta hainbat dagoz eta zeklasetako zerbitzuak emon, kostuak, inbertsinoak eta bar. Baina barriz be, ekintzailerik etortekotan be, presgago zeurei laguntza moteko eta babesa. Beraz, irizpide bera jarraituta, baina datu ezberdinak kudeatu, ze oraingo honetan abstenitu ingo gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bosketara pasten gara, beraz, mozioaren alde, guk Getxo EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak onetsita geratzen da mozioa eta hurrengoara pasatzen gara. 77. puntuan hain zuzen, Getxo EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa Bizkaian egingo diren ekitaldi handien lan baldintza duinak eta euskararen presentzia bermatzea. Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko. Azkeneko hilabetetan, Bizkaiko Foru Aldundiak Bizkaian egingo diren hainbat ekitaldi ezagutzera eman ditu. Roots Europe, European Champions Cup, European Challenge, The World's 50 Best Restaurants, Bienal Máquina Herramienta, El Sol Festivala, BBK Live, La Vuelta, edo MTV Music Awards. Horietako bi, La Vuelta eta Errugbiko European Champions Cup, edo European Challenge, Getxon bertan izango ditugu. Bizkaiko aldun nagusiak egindako aurkezpenetan, ekitaldi horiek lurraldean izango duten eragin ekonomikoa aipatu zuen. Era berean, Unai Rementeriak esan zuen ekitaldi horiek lana sortuko dutela. Iragarpen horren aurrean, instituzioen egin beharra da, enpresek eta antolatzaileek egiten dituzten kontratazioetan, langileen eskubideak eta lan baldintza duinak bermatzen direla ziurtatzea. Horretarako, eragina izan dezaketen hurbileneko sektoren lan hitzarmena aplikatzea beharrezkoa da. Horretaz gain, instituzioek sindikatuen ordezkarien parte hartzearekin batera, baldintza horiek betetzen direla ziurtatzeko jarraipen lana egin beharko dute. Era berean, instituzio horien lana da gertuko hornitzaileak babestea. Hori dela eta, erakundeetatik esfortzu egin behar da ekitaldi ezberdinetako kontratazioak gertuko hornitzaileekin egiten direla bermatzeko. Horrekin batera, ez da ahaztu behar aurreikusitako ekintza horiek gurea bezalako testuinguru batean egingo direla, Bizkaia eta Euskal Herriaren barruan. Beraz, bertan egiten diren ekintzek euskararen presentzia bermatu behar dute, hori ikusaraziz eta sustatuz. Hori dela eta Getxoko udalari eskatzen diogu kontuan har dezala errealitate hori, eta zeresana daukaten beste instituzioekin batera, jar ditzala abian beharrezko tresnak ekitaldi horietan euskararen presentzia bermatzeko. Horretaz gain, ez dago zalantzarik aurreikusitako ekitaldiek nazioartean izan dezaketen oihartzunagatik, aukera ona direla munduari gure nazio izaera eta kultura erakusteko. Beraz, Getxoko udalari eta beste erakundei eskatzen diogu, abian jar dezala kanpaina bat, Europar kulturaren aniztasunaren barnean, euskal kultura sustatzeko, horri leku nabaria emanez. Egoera aprobetxatuz, bizitan datozenei gure kultura transmititzea da helburua. Aurreko guztiagatik, honako akordio proposamena luzatzen diogu udalbatzari. Lehenengoa, Getxoko udalak hurrengo hilabeteetan, Getxon egingo diren ekitaldi ezberdinetan, Rugbi norgehiagoka internazionala eta Espainiako itzuliaren etapa baten irteera,
Bertan arituko diren antolatzaileei eskatzen die hurbilen geratzen den sektoreko lan hitzarmena aplikatu dezatela, lan baldintza duinak bermatzeko eta jarraipen mahai interinstituzional bat sortzea. Bertan ordezkari politiko ez gain, ordezkari sindikalak egongo dira. 2. Getxoko udalak hurrengo hilabeteetan herrian egingo diren ekitaldi ezberdinetan, rugby norgehiagoka internazionala eta Espainiako itzuliaren etapa baten irtera, arituko diren antolatzaileei eskatzen die ekitaldiak aurrera emateko beharrezko kontratazioak gertuko hornitzaileekin egitea. Eta 3. Getxoko udalak gaian zeresana daukaten beste erakundeekin batera, Bilboko udala, Barakaldoko udala, Bizkaiko aldundia eta Eusko Jaurlaritza, gure inguruan egingo diren ekitaldi guztietan euskararen presentzia sustatzeko eta ikusarazteko konpromisoa hartzen du. Horretaz gain, instituzio horiei eskatzen zaie abian jar dezatela nazio eta kultura errealitatea adierazteko kanpaina bat, bai ekitaldietan bertan, zein horien testuinguruan. Eskerrik asko. Koldo Iturbe. Bueno, gai hau eztabaidatu izan da Batzar Nagusietan. Bilduk ondo dakienez beraiekin hitz egin dugulako gaur goizean eta horrela adierazi diegu, uste dugulako hori delako foroa gai hau eztabaidatzeko. Zuek aurkeztu zenuten proposamen bat bertan Batzar Nagusietan eta negoziazio batzuen ondorioz adostasuna lortu genuen eta aprilaren 18an oker espanabil osoko bilkuran Batzar Nagusietan onartu egin zan Alderdi Sozialista Euskal Ezkerra, Bildu eta Euskal Alderdi Jeltzaleen arteko mozio proposamen bateratu bat, eta bertan beraz adostasuna eta foroa egokiagoak izan ziren gai hau tratatzeko. Egia da zuen proposamena, zuen mozioak beste gai bi ikutzen dituela, han adostu egin ziren gaietatik aparte, nola ez zuen mozioaren hirugarren puntuarekin guztiz ados gaudela adieraztea, baina beste bietan zalantzat dauzkagu. Alde batetik, zuek epatzen duzuen lanbalditza duina bermatzeko eta jarraipen maila interinstituzional bat sortzearen inguruan, argi daukagulako gai hauetan ibiliko diren eragileak bide zuzenak erabiliko dituztela kontratazioak aurrera eramateko. Eta bere barnean, adibidez, Bizkaiko Foru Aldundiak onartuta daukan klausula sozialen gaia aplikatuko duela bai ala bai honen inguruan. Beste bigarren puntuan aipatzen duzuen beharrezko kontratazioa gertuko hornitzaiekin egitearena, ez dakigu guztiz legezkoa dan horrelako ezarpen edo derrigortasun bat ezartzea inori kontratatzeko momentuan, eta horregatik ez dugu bat egiten bi puntu hoiekin guztiz. Bai, hirugarren puntu horrekin, eta beraz abstenitu egingo gara, bat eginez hirugarren puntu horrekin, eta adostasuna eta beharrezko foroa Batzar Nagusiak direla aldarrikatuz. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Enrique Olaso, zure aitza. Eskerrik asko, arratsaldeon guztioi. Guk badaukagu mozio honen inguruan aldeko joera bat eta kontuz ibiltzeko beste batzuk. Titulua irakurtzen badugu, titulan agertzen dira lan baldintza duinak eta euskararen presentzia bultzatu behar direla eta horrekin kontesto baten inguruan eta helburu horrekin guztiz ados gaude. Baina gero hasten gara zuen azalpena irakurtzen eta zuen proposamenak eta pasaren egunean gure artean hitz egiten genuenak jendeak esaten zuen. Hemen agertzen diren gauza batzuk ja ez dira horren argiak, ezta? Besteak beste, komentatuko dut, lan baldintza duinekin batera aipatu egiten da jarraipen mahai instituzionala egiteko proposamena, eta bertan ordezkari politiko eta sindikalak guk honen inguruan, hau ez da kontratazio batzorde bat, baina honen inguruan beti esan dugu politikoa bertan egotea ez daukagu argi. Eta edozein kasutan, lan baldintza duinak aztertzen dituen jarraipen instituzionala egingo genuke, bai, baina aste batzuetako ekitaldi baten inguruan, edo orokorrean ikusteko, ez dugu ikusten, kasu honetan egitea, eta asunto honek behar duen gure guztion arteko adostasuna ez lantzea. Oso argi daukagu hori landu behar dugula. Baina gai puntual honetan edo era orokorrean. Zuen proposamenak duen alde hoberenak zer da, gai hau ateratzen duela guk esan nahi dizuego. Bai, baina ez
gai puntual honetan. Eta gero azkeneko puntuan beste gauza batzuk nahastu egiten dituzue gure ustez. Euskararen presentzia sustatzea oso importantea da, baina nahastea nazio izaerarekin eta kulturarekin ez dugu argi ikusten. Ez dugu argi ikusten. Hor nahastu egiten dira kultura gauzak eta politika gauzak. Begira, gaur bertan hemen ikusi egiten da udaletxe baten inon baino pluralitatea handiago non dago. Hemen getxon daukagu. Eta identitate anistasuna daukagu. 6 partido politiko ezberdin. Gaurko honetan agertu diren identitate nazionala ezberdinak. Eta guk esaten dugu, hori zer da? Euskararen alde jarri behar den gauza bat. Anistasuna da getxok duen gauza on bat. Eta etorginekin seguramente anistasun hori handitu egiten da, eta handitu beharko da oraindik gehiago. Eta hori da, eta anistasun horretan identitate oso ezberdina daude. Eta hori txarra da, ez ona. Eta hori zelan relazionatuko dugu, zelan harremanetan jarriko dugu euskararekin? Alde neurrian, anistasun horren balio hartuta eta euskararen alde. Beraz, proposamen bi egiten ditugu. Alde batetik, zue planteatzen duzuen lan baldintza helduinen aldeko adostasunak horren inguruan batzea, egia esateko, zeo zer landu behar bada eta guztion artean batu, hau da punto bat, guztion arteko elkarte bat, adostasun bat, lortu beharko genuke. Eta bestea, euskararen alde jarri getxok duen identitate anistasun osoa. Ez gaur gertatu den moduan. Ez datozenetan eta pasaren astean gertatu zen moduan. Datozenetan daukagu arrisku hori. Identitatea eta kultura jarri bitan, eta hori da problema handi bat daukaguna. Euskararen alde jarri behar dugu anistasuna, eta benetan anistasun, identitate anistasuna aberatza eta gauza bat landu behar dena, eta balioan jarri behar duguna. Susana Lekos, barkatu. Buenas tardes. Arratsaldeon, argi dago, eta ez dut uste hemen dagoen inorreki ez egiten dionik, ez? Bizkaian ekitaldi asko egongo da, hurrengo asteetan, eta eragin handia izango dute gure ingurunean, eta batez ere ekonomikoan. Gure ustez erakundeen lana da, ez da leheneko hitzarmenak aplikatzea, ospekizun horietan horretarako, segimendu hori egiteko eta aplikazio horiek egiteko daude sindikatuak. Sindikatuek oso ondo dakite zer lan egin behar duten langileekiko, horretarako beren lana ondo egiten dakite, sindikatuek ondo defendatzen dute berea. Bestalde, eskatzea erakundeei hurbileko hornitzaileak kontratatzea, ez dakit zer esan nahi duzuen puntu honekin. Pensatu nahi dut, ez duzuela nahi hornitzaileren bat betatu beren jatorriagatik, ez da hori. Nik etxoko zinegotzia naiz, babesten dut getxo bai barnean nagoenean, bai kanpoan nagoenean, baina nahi dut pensatu hemen daukagun askatasuna, dendariek, enpresariek, aukera gehiago profil egokiena duten langileak edo nahi duten aukeratzeko duten askatasun hori, ezin zaiela kendu, inork ezin diela kendu, beti ere, laneko hitzarmen guztiak errespetatzen dituztenean, hori argi dago. Gure herrialdean lan hitzarmenak daude, arauak daude, legeak daude, Europar Batasunaren barruan gaude, horrere hitzarmena daude, arauak, legeak, herrialde serio bat gara, ez gara, herrialde bananero bat. Euskararen presentzia bermatzeari begira, zer nahi duzuenik esatea,
esatea udala etxe honetan, udala honetan, euskara ez dugula sustatzen, ez, mesedez ez esan, ze hemen 11 partida, 11 aurrekontu aipanitzake, ez bakarrik hemen erakunde guztietan. Euskara gurea da, bai, gure kultura da, zaindu behar da. Baina ez dezagun ahaztu, kultura gehiago ere baditugula. Nazio bat gara Espainia. Eta ezin dugu batzuen kultura baztertu, besteena asaltatzeko, eta hori guztia aniztasunaren barruan Europan gaude, ez ahaztu. Eta guztiok dakigu, hemen gaude, eta beste situazio batzuetan, beste goera batzuetan, ez oso barrutik ateratzen zaizue gurea, ez hitz hori zuena, bestea gurea, bestea. Baina ez oso modu demokratikoan. Eta oso gutxi inporta zitzaizuenean, ze ondorio izango zituen gizartean, erreferentzia egiten ari naiz bakarrik gogorarazteko zer gertatu zen Espainiako birarekin. Espainiako birak hemen batzituen etapa batzuk Euskal Herrian. Eta tamalez, hemendik pasatzeari utzi zion, espero dugu hemendik aurrera, uste du lortuko dugu, ari gara dena bideratzen, eta espero dugu hemendik aurrera hori aldatzea. Horregatik uste dut, erakundei eskatu behar dieguna dela segurtasuna zaintzea, guztiontzako segurtasuna. Nik uste dut hori dela erakundei eskatu behartzaien gauza bakarra. Lan hori ez da edonolako lana, lan serio eta gogorra da. Horregatik ez dugu babestuko mozio hau alderdi honek. Txefolanda? No, es en serio, una aclaración. Nire ustez, ziklismoa ez da interesgarria, Marino Lejarreta erretiratu zenik, baina tira, gauza personal bada. Esan duzu, Enrique, 6 alderdi gaudela hemen. Ez. Geure aniztasuna zuk erredu baino askoz gehiago da. Ez gara 6, baino 7 gehi independiente bat. Hori argitzeko. Opa. Bai, Oier Iturralde. Bueno, hainbat dira mozionetan jorratzen diren gaiak, eta labur eta modu ordenatu batean aletzen joateko ahalegina egingo dut, bai. Galdera batzuk sortzen dizkigu, gai honen inguruan, esaterako, zer egingo da sorturiko lanpostuen baldintza duinak bermatzeko, Bizkaiko lan hitzarmenak aplikatzeko, zer egingo da emango diren kontratazioak lurraldean eman daitezen, zer egingo da tokiko merkataritzan eragin zuzena izan dezaten, eta hori PPko kideak bota duenarekin lotuko nuke. Izan ere, hornitzaileak bertakoak zertan izan ez duela aipatu du. Ez duela zertan bertako hornitzaileak esan. Eta arestian mozio batean, inoiz baino zutxukiago defendatu dute bertako merkataritza eta bertako dendarien lana. Hemen daukazue orduan horren aldea agertzeko aukera. Gure mozioari baiezkoa eman da. Gure merkatarien alde baldin bazaudete, guk hori da hain zuzen ere hemen aipatzen duguna. Hornitzaileak bertakoak izatea. Ostea daukazu aukera. Eta euskarari eta euskal lurraldearen gaiari lotuta. Hor ere kezka batzuk sortu ezkigu, batez ere hemen dauden, hemen entzun ahal izan diren adierazpen batzuen arira. Nola bermatuko da euskararen presentzia ekitaldi guzti horietan? Hemen ez dugu inposatzen, eta ben baino gehiagotan aipatu izan dugu Getxoko udalak berak euskararen normalizazioaren bidean urrats handiak egiten dituela. Askoz gehiago bizitzakela noski baietz, eta hori da guk ere bultzatzen duguna. Baina mozio honetan ez da kontrakorik aipatzen. Mozio honek ez du inon ere aipatzen Getxoko udalak euskararen normalizazioan ezer egiten duenik kontra. Hori zuek esan duzue, Alderdi Popularreko kideok esan duzue. Hemen aipatzen dena da, ekitaldi horietan euskararen presentzia bermatu egin behar dela. Ez inposatu. Beste batzuek egin nahiko zenuketen bezala, beste hizkuntza batzuekin. Buelta Euskal Herrian, bai, buelta hemen dago bai, Euskal Herrian dago, baina giro ere Amsterdamen hasi izan da noizbait. Eta itzuli ezberdinak herrialde ezberdinetatik pase izan dira askotan. Ez diogu guk horri guko egiten. Hori bai, errespetatuz pasatzen diren herrien nortasuna eta buruazkitasuna. Eta hori esan da, herrikeri pare bat galdera egin ezkizuke. Zehantza denez, nik somatu duena da komplejo apur bat. Euskal Herria, herri bezala,
irudikatzeko ahalegina egingo duzue? Edo Espainia markaren barruan jarraitzea da zuen postura? Hau da, konplejoak ditugu Euskal Herria aipatzen dugunean, Euskal Nortasuna aipatzen dugunean konplejoak dira? Edo Espainia markaren barruan jarraitzeko gogoa da adierazten duzuena isilpean? Hori da sortzen zaigu zalantza. Eta horrekin oso lotuta dagoena. Euskal selekzioaren aldeko jarrarik badukazue? Hori da hemen ere aipatzen dena tartean. Bestetik ere turismoa aipatu nahi nuke, ze azken finean halako ekitaldiek turismoa bultzatzeko indarra badaukate. Eta ekimen esanguratsuak dira turismoa bultzatzeko, bai? Kirola eta kulturarekin modu erakargarrian lotzen dira, baina azken finean turismoa da sustatu nahi dutena. Eta zein ondorio esan ditu Bizkaia industria lurralde izatetik zerbitzu lurralde izatera pasadenean? Halako ekintzek normalean eragiten dutena da zerbitzutan indarra handi bat, baina industria baztertu egiten da. Nik erantzungo dizuet. Kalitatezko enpleguaren galera, frankizien inbazioa, masa turismoak sortzen dituen arazoak, eta lehen esan bezala, herri nortasunaren dilusioa. Santiago Sainz. Kaixo berri. Beno, mozionen titulu irakurrikonean, pentsatu dut, denok babesten dugula lan baldintza honak eta euskarena baita ere. Baina guk abstenituengo gara. Zeuekin beti gauza bera delako, beti ekartzen dituzulako gai hauen inguruko mozio trampak, eta guk herritarrak ez dugu zuen trampetan eroriko. Zuen mozioa ez da bat ere serioa. Zertarako nahi dugu argudio juridikoa demagogia badaukagu. Zeuek uste duzue sentimenduen deialdien bidez nahi dituzen mugak lortu dezakezuela, baita legeak guztioi jartzen dizkiguten mugak ere. Zorionez, zeuek ezaudete boterean ez da zeuen diskrezionalitatea ere. Eta hiru arrazoiengatik abstenituko gara. Lehenik eta behin, proposatzen duzuen alderdi eta sindikatuen maila ez dauka inolako zentzurik. Gero, ordaintzaile lokalei buruz egiten duzue, eta hemen kriston demagogia egiten duzue. Kontuan eduki behar dugu geure sistema ekonomikoa ekonomia merkatu batean gaude. Libre enpresaren alde. Orduan, ez da bat ere normala esaten ari zaretena, gainera konpetentzia librearen aurkako politika bat da. Igual zeuentzat deserosa da, baina ez gaude estatu totalitario komunista eta protekzionista batean. Europar batasunean baizik. Eta hirugarren puntua, udal honetan eta Euskal Autonomia Erkidegoan beste gauza igualez, baina euskara promozionatzea, uste dut nahikoa dela. Edo ondo promozionatuta dagoela euskara. Eta urtero aurrekontuetan hemen Getxon, gutxi gora bera ematen dugu euskara arloari adibidez, uste dut milioi bat, gutxi gora bera. Así que, gainera, ekitaldi handi buruz hitz egiten ari zarete, normalena da, adibidez, ingeleraz edo, ingeleraz antolatzea gainera, internazionala delako. Eta guk azaldu dugun moduan, ez dugu aldeko bozka emango, eta horrezatik abstenitu gara, eskerrik asko. Enrique Olaso. Oier, egin izan dituzun lanaren duintasunari buruzko galderak, egin dituzun galderak, nire ustez, erantzun beharreko galderak dira. Gai honen inguruko galderak dira. Eta zuekin batera joango gara galdera horiekin, eta pentsatzen dugu, galdera horiek behar dute erantzuna. Eta dagoela jende asko gure herrian eta gure inguruan, lanaren duintasunarekin arazoa dituenak. Eta hori da arazo larri bat. Eta honelakoetan agertzen da, eta zuk egiten dituzu galderak, eta guk alde egiten dugu, eta zure alde egiten dugu. Euskararen alde egiten duzunean, guk ere esaten dugu. Bai, egingo dugu, baina egingo dugu, identitate pluralitate ezberdinetatik. Lortu behar duguna ez da zuta biok euskararen alde egitea, baizik eta guztiok euskararen alde egitea. Asuntoa da eta hori erronka da. Zelan lortuko dugu adostasun hori? Ezta? Klaro, nik erantzuten dizut, era orokorrean. Ze gertatzen da, zuk planteatzen dizkidazun beste galderak,
baiezko galderak, nik esaten dizut, ez dira oraingo gaiarenak, are gehiago. Desbideratu egiten dute, galdera bi horiek, desbideratu egiten dute, beste gai biek duten garrantzia. Hori jartzen duzulako eta jartzen dauzulako, Enrique, Euskadi, Espainia, zer nahi duzu? Enrique, Euskal Selekzioa ez daki zer. Horretan jartzen banauzu, zer egiten ari zara? Egiten ari zara, importantea dena erditik kendu. Eta zer da importantea dena momentu honetan? Bi gauza atera dituzue eta mai gainean jarri dituzue. Lanen duintasuna eta horren inguruan dagoen sufrimendua, eta hori guztion erronka da eta aztertu behar dugu, eta euskera zelan bultzatuko dugu, eta guk esaten dugu, anistasun, identitate anistasun guztietatik. Are gehiago, anistasuna aberastasun moduan hartuta, eta getxok duen benetazko aberastasun moduan. Horregatik, favore txikia egingo nizuke zure bi galdera horien erantzunean sartuta. Nire ustez ez diot inori mesederik egiten. Orain, erantzungo dizut gero personalean nahi baduzu. Baina, honen inguruan ez dut ikusten. Aztenik du egingo gara, ez dut esan lehen. Esker. Beste norbaite, bestera bosketara pakasatuko gaineteke, Oier Iturralde. Labur, bai. Guk hemen ez dugu eztabaida termino identitarioa dan planteatzen inundik inora ere. Hau ez da Euskal Herria edo Euskadi versus beste herrialdeak. Hau ez da Euskal Herria versus Espainia. Guk Espainiarekin ez daukagu inongo arazorik, Espainiak dauka gurekin arazoa. Hau ez da arteko arazo bat. Hemen, aldarrikatzen ari garena da gure nortasuna errespetatzea. Euskal nortasuna errespetatzea. Eta Euskal nortasuna esaten duan denean, esaten ari naizena da, euskaraz hitz egiten dugunon nortasuna errespetatzea. Herri honetan bizi garen euskaldun non nortasuna eta hemen daukagun ohitura eta kultura multzo horren errespetua bermatzea. Hori baino ez da eskatzen mozio honetan. Horrekin batera noski, hornitzaileen eta lan baldintza duin horien aldarrikapenare bai. Baina nola orain eztabaida horretara bideratu dugun, hori da argitu nahi nuena. Ez da hemen inungo identitateen arteko talkarik bilatzen, ez da hemen alakorik azpimarratzen. Baizik eta errespetu hori bermatzea. Besterik ez. Enrique Olaso, azkeneko txanda. Ez bakarrik esango nizute bestera baten, behiran, nortasun guztia babestu behar dira. Ez bakarrik bat. Nortasun guztia babestu behar dira. Eta hori da importantena. Eta hori da babestu nahi duguna. Eta kasu honetan euskara jarri duzu erdian, gure ustez horren merezi du, euskara da hizkuntza minorizatua eta arazoa dituena, ikusten da kalean, gero eta gutxiago egiten dugu, guk ere. Eta horren alde egin behar da, eta egin behar da, guztiok egin behar dugu. Gero eta gutxiago hori ez dute datu objektibak esaten, zorionez. Jarraitzen dugu parkatu puntualizazio hori egiteagatik. Bosketara pasatzen gara, mesedez, beraz mozioaren alde, EH Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, guk Getxo eta Ciudadanos, aurka, Alderdi Popularra, beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta urrengora pasatzen gara, 78. puntuan zuzen, Ciudadanos taldearen mozioa, Getxon, baleanitzeko txartela sortzeari buruzkoa. Santiago Sainz. Moción para la creación de una tarjeta. Ciudadanos udaltaldearen mozioa Getxon balioanitzeko txartela sortzeari buruzkoa. Sarritan esan dugunez, udaltalde hau sinetsita dago, udaltalde baten eginkizun nagusietako bat herritarrei zerbitzu hurbila ematea dela, beti bikaintasuna bilatuz. Baieztapen horren ondorioz, udalbatza honi proposatzen diogu txartela behar duten udal zerbitzu fisiko eta virtualak bateratzea. Esate baterako,
Udal liburutegietan liburuak mailegatzeko txartela, kiroldegietan sartzeko txartela, getxobizi txartela, txartel bakar batera ekarriz. Getxoko Ciudadanosen uste dugu zerbitzu horiek guztiak bateratzeak abantaiak baino ez lituzkela ekarriko, bai getxotarrentzat, bai udalarentzat. Batetik herritarrek denbora aurreztuko lukete izapide burokratikoak egiten, eta bestetik udalak hurbiltasuna, deitasuna eta irisgarritasuna irabaziko lituzke getxotarrekin. Gainera, txartel hori elementu garrantzitsua izango litzateke, pertsonak ardatz nagusi legez hartuta, etorkizunean Getxo Smart City bihurtzeko helburuz. Modu berean, uste dugu txanpon txartel bat sortzea onuragarria izango litzatekeela herritarrentzat etorkizunean. Ordainketa eskatzen duten eragiketak sartu ahalko liratekeelako. Tao, izunak eta bar. Era berean, horrela bertako komertzioa sustatuko genuke, txanpon txartela getxobono ekimenari lotuz, udalerriko komertzioa bultzatuko litzatekeelako. Hori dela eta Getxoko Udalbatza honi honako erabaki proposamen hau egiten diogu. Lehenengoa, bideragarritasun azterlan bat egitea udal zerbitzuak bateratzeari buruz. Getxo bizi, liburutegiak, getxo kirolak, eta bar. Ordainketak balioan itzeko txartel bakar baten bidez egitea eskatzen ez dutenak. Bigarrena, azterlan hori egindakoan, bideragarria balitz udalak ura sortuko du eta herritarrei eskainiko die. Hirugarrena, Getxoko udalak balioan itzeko txartela egindakoan, etorkizunean txanpon txartel bihurtzea baloratuko du udal zerbitzu edo sustapenak ordaintzeko. Eskerrik asko, beste norbaitek. Álvaro González. Arratsaldeon. Bueno, Dakizuen bezala, orain diagnostiko batean murgilduta gaude, hau da, udalean plangintza teknologikoa berrikusten ari gara, eta hori da, aztertuko dugun faktoreetako bat izan ere, teknologia anitza dago Getxon, eta erakunde autonomo desberdinetan teknologia desberdina dago, eta 80ko hamarkadan digitalizazioa hasi zenean teknologia horiek esartzen hasi ziren, eta sistema desberdinak hautatu ziren erakunde bakoitzan. Beraz, horiek aztertu behar ditugu, bateratu behar ditugu, eta horretan gaude orain, eta txartela bai interesgarria da, baina nik uste dut lan hori amaitzean, txartela agian desfasatuta dago, zaharkituta dago, izan ere, lan teknologikoak hobetuko ditugu, dana bateratzeko, eta bai, egia da zailtasunak daudela ordaindu behar dena eta ordaindu behar ez dena bateratzeko. Bai, gaur egun tresna digitalekin dana da posiblea, baina diagnostikoa egin behar da, horretan murgilduta gaude, eta horregatik abstenituko gara. Ikusi nahi dugulako zein den diagnostikoaren emaitza, eta horretatik ateratzen diren neurriak edo ondorioak. Mi esker. Enrique Oraso. Álvaro esan duena ados, hau da, planak orokorrean egin behar dira. Otsailean eduki genuen olako zuk aurkeztutako mozioa, adostasun batera heldu ginen gogoratzen duzu. Guk ideiak eskatzen genituen, ideiak lotuta dagoz Álvaro esaten duenarekin, hau da, egia da, momentu baten jartzen duzula proposamen bat, eta ja, lasaratu nahi duzunean, ja, desfasatuta dago, kontuz ibili behar da nolako guzekin, baina hau, komentatuko dut, bi gauza, bi ideia. Gure lagun taldean edo hitz egin dugun bitartean atera diren ideiak. Bata, persona batzuk daukate adibidez liburutegiaren karneta, ezta? Eta honelako persona batek esaten zigun, kontuz ibili behar da batera nahi horrekin. Nik momentu honetan badaukat gaitasuna adibidez, Irunen dagoen liburu bat eskatzeko hemendik. Hau da, askotan, zentratu egiten gara, Getxo dela gure unibersoa, eta perspektiba galdu aldugu. Eta, koordinazio beharra ez da bakarrik gurea, eta kontuz ibili behar da plan horrekin, Álvaro. Ze plan horren barruan koordinatu behar dira beste instituzioak. Nik uste dut hori egingo dutela, suposatzen dut. Jarriko dut beste adibide bat Getxon gertatu dena. Niri gertatu jatan, ani daukat hau, eta erabiltzen dut, Getxo bizi. Abeira, orain dela 3 urte, nik
egiten nuen bidaia lanetik ona, lankide bat ikusten ninduen lehioan eta etortzen nintzen Algortara txirrindulaz. Lehioan hartzen nuen txirrindula, publikoa, eta Algortara etortzen nintzen. Itzelezkoa. Momentu honetan ezin dut hori egin, atzera joan gara. Koordinazio hori galdu egin dugu. Irabazi ditugu bizikleta berriak, baina koordinazio hori galdu egin dugu. Eta benetan, nik uste dut, jende askoren burua momentu honetan egongo da, zergatik ez du egingo bidegorri bat, errekatik, parkatu, erreka ingurutik eta Bilbora, eta zergatik ez ditugu bateratuko sistema guztiak, PEMUS barruan sartuko lirateken iniziatiba edo, zergatik ez dugu egiten hori. Dinot, koordinazio nahi hori lotuago dago ez bakarrik informazio batzearekin, baizik eta gure bizitzen beharrekin. Eta hori importantea da. Aipatu ditut bi adibide, baina helburua ere, Albaro hori batez ere esaten diot, azkean finean hemen mozio batez ari gara, baina kontu zibili zelan egiten diren informatika planak eta zelan koordinatzen diren gauzak. Herritarrentzat importantena zer da? Honelako bakar bat edo mugikorrean izatea hori, edo bere bizitzan dituen baliabideak era zabal batean erabiltzea dagoen lekuan, dagoen moduan, ezta? Dinot, helburuari buelta bat eman behar diogu. Eta gehiago hitz egin behar dugu honetaz. Ze argi dago, gure bizitzak hobetzeko bideak badituela, era honetako neurriak. Ni joan alba naiz nire liburutegiko txartelarekin Gasteizera edo Madrilera edo Amsterdanera, eta hor txartel horrekin edo identitate digital horrekin edo nire identitatearekin harakatu albadut edo atera albadut liburu bat, asko hobeto nire bizitzak kalitatea irabaziko du. Eta argi dago Bilbao hundian, eta berriro hau aldarrikatzen dut. Hau aldarrikatzen dut. Honetan zer egin dugu? Atzerantz egin dugu getxon. Eta hori da pena bat. Hau da, Leioarekin geneukan adostasuna, zabaldu behar zen, Berango, Sopela, Erandio eta Barrera, ez moztu. Galdu egin dugu. Aurrera baino, atzera egin dugu. Ia, honelakoak berriro gertatzen ez diren. Beste norbaitek, bosketara pasatzen parkatu. Laur, Uri bakarrik gure posizioa, nazgarria iruditu zaigu Ciudadanosek egindako mozioa, ze momentu batzutan azaltzen dut zartelarena, gero eskakizunetan bakarrik zentratzen da bateragarritasuna, baina ordainketa ez dutenen zerbitzuetan, beraz, ez dugun ez argi ikusten ere kontzeptua bera, kasu honetan ezeskoa bozkatuko dugu. Bosketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta guk getxo aurka, Alderdi Popularra eta EH Bildu beraz bertan bera geratzen da, Ciudadanoseko mozioa, eta mozioekin amaitu egiten dugu, eta azkenengo puntu bezala galde esken puntua dago, norbaitek zinegotzen dut galdera bat baldin badauka alkateari zuzentzeko, hauxe da momentua, bai, Ibon Rodríguez. Bai, galdera simple, jakin nahi dugu aber alkateak eta bere talde politikoak pleno honetara 2018 urteko horrekontuak ekarriko dituzten, ala ja galdutzat emate ditugun. Eskerrik asko. Udal talde gobernu honek beti dago prest negoziatzeko, hitz egiteko eta akordioetara llegatzeko. Beraz, alde horretatik hor daude adibideak, eta beti egokia baldin bada aurrekontuak edukitzea, beti edukiko du bateak zabalik. Hori da gure erantzuna. Mila esker. Beste norbaitek? Beraz, amaitu itzat ematen du osoko bilkura. Mila esker.